Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Donostiara, ongi etorriak Antigo osora. Antigoko torneoaren 77. edizioa. Gaur benetan egun erabaki horra. Gaur bi partidu ditugu eta bi horiek jokatzen direnean final erdi guztiak erabakita geldituko dira. Momentuz badaude, 5 bikote klasifikatuta final erdietarako, gaur pasatzen denarekin jakingo ditugu zein beste 3 bikote dauden. Lehenengoak aukera erraza ematen digu. Lehenengoa promesa mailakoa da. Eta bertan, Murua eta Sant Esteban izango ditugu Gerriko Gorriz, Ramirez eta Beloki Gerriko Ordinez. Partidu hori irabazten duenak, bikote bakoitzak bat jokatu du eta bat galdu du, beraz, partidu hori irabazten duena final erditari joa. Eta galtzailearen zat bukatu da txapelketa. Bigarren partiduan, Zubizarra eta Landa, Apesetxea eta Lozaren kontra. Loza, badakizue, azaroan debut egingo duela Aspe etxearekin. Eta hauek errezena dute final erditarako, 7 tanto egiten nahiko dutelako, 7 egiten bali dituzte final erditan dauden. Eta Zubizarretak eta Landak lehenengo partidua galdu egin zuten, 22-19, gaur ezinbesteko dute irabaztea. Baldin eta irabazten baldin mote final erdietan. Eta esan dakoa, Apesetxeak eta Lozak 7 egiten baldin bagituzte, hauek ere final erdietara. Atzo eta egun guztietan esaten ari gera, atzo eguraldi txarrarekin bestetan eguraldi zakarra, bero ikaragarria, eta gaur eguraldi kaskarroni aurre egiteko, jendeak begira, kamerarekin begira bat emango dugu armainetara, ze erantzun gaurkoan ere. Sarrera denak saldu dira, eta kanpoan badago jendea, gozez, egarriz, nahi duzuen bezala geldituena pilotelekura etortzeko aukerarik gabe, eta horietako ausartak baldin eta eguraldiak laguntzen baldin badigu, euririk ez baldin badigu egiten, kanpotik izango dute ikus daitekena, erregutata hori ez, baina frontiz eta pilotalekuaren aurrekaldea bai ikusteko aukera. Gaur ere dena beteta. Eta gero esan dakoa, gaur finalerdiak erabakiko dira, datorren astean, aste artean eta asteazkenean, hor ja emakumezkoa sartuko dira, eta hori dela eta erne partiduak arratsaldeko 6:30 hasiko direlako. Berdin aste artean, berdin aste azkenean. Bagoaz komentarista tokira, gaurkoan gurekin, pelotari bezala txispa handia zuena, eta saltari bezala ere, seguru, txispa handia duena Julen Alberdi. Antigoko torneoan askotan ibili da, final erdietan beti egon da, iaz iritsi zen finalera, galdu egin zuen finalura, baina gainerakoan pilotalekoa ondo ezagutzen duena, eta zer esanik ez, onuntza batu zen pelotari guztiak, ondo ezagutzen dituena Julen Alberdi. Aholku batzuk eta berehala garrazuekin. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Hemen gaude, laguntza japatzeko. Julen Alberdi, ez da jamazten izango dugu gurekin. Eta pelotariak egin beharreko berotze saioak egin dituzte, eta laster jarriko dira, Pello Trantxe eta Mikel Txoperena epailen esanetara. Eta esan dako, pilotalekoa, jende zelepo, pilotalekoa modatzeak, gauza nazituen, zarentzarik ez dago, baina gauza hainonak ez direnak ere bai, besteak beste balen, 350 lagunentzako toke izaten genuelako, eta harin birmondaketarekin eta armailak berriztatuekin 350 lagunentzako tokea daukagulako. Lehenengo partidutareko pelotarien aurkezpen egingo dizuet, Arkaitze Murua altzoko gaztean, 7 urterekin, 1,80 zentimetro, bere atzelariak Nafarra, Zubietarra, Endika Sant Esteban, 19 urtekoa, 1,89 zentimetroko mutilpuzka, eta bere aurkariak, Unax Ramirez, Barakaldokoa, 18 urte, 1,85 zentimetro, eta Eneko Beloki, Andoaindarra, 20 urtekoa, 1,85. Eta komentarista lanetarako etorri zaigu, Julen Alberdi, arratsaldeon, itxoin, mikrofonoa. Atxaldeon, Iñaki. Mikrofonerik gabe ez gaitu, zer da, arratsaldeon. Baitare.
bueno, leheno komentatzen nian, ikarituk gaitu, ezta? Bai. Leheno komentatzen nian, Antigoko torneo ondan beti hemen izan izela. Bai. Finalerritara jo beti aiaetua izela, eta gainera urte baten, lehen urtean, finalera ere bai, gutxigatik galdu zorduan apesitxearekin Fernandez eta Zirolzen kontra gehieta bi eta masai. Bai. Pena horrek itxe. Bai, ez dakit lehenengo aldiz noiz daitu ziazuen jogatzeko. Nik uste, ez dakit, juvenil segundu baino nintzen hola, 6 bat urtengo nitu hemen jogatzen da. Ikiare guztua lehenengo urtetikan, da urtero, rekordoagat urtero semifinaletan. Leheno COVID baino lehenago ikezenuen txapelketan modua zan, nik uste diferentea. 4 grupo ikezen dituen, da gero semifinaletan ligila ikezenuen. Baina COVID eta ero aldatu zenuen, baina urtero semifinaletan, eta lehengo urten, azken urtea zan Ibanekin, oandik 24 urtetik, baina berez 25 betuta urten, eta orduan ja edadez pasatzen itzala banekin, eta ostian ilusioa nuen urten, gaina entuen apetitxeakin oso launaet, kontinentakore oso aproposaua, beste askotakore bai, baina hemen bateze. Eta finale haiatu ginen ilusio guztikin, da Fernandez eta Espirioz gu baino egun hobea ukizuen, gu baino hobea izan zian, da hoxe, espala horrekin, ez dutela hemen sekula irabazi. Bueno, Antigonez, baina beste hainbatokitan partiduak bai, torneoak ez, baina festa direla eta erakustalia direla eta bar, esateiaken, abuztuan, dena ondo janaz, 20 partidu jokatuko dituko da. Bai, lehengon... Marka, Bai, lehengon kuriosia ez kontatzen hasi nintzen, da beste urte tamaino gehitxo oten ditun, lehengo urte tamabakizu, azkenen Antigo naizeala, o beste torneo batzutan da izeala, igual partidun bat festetako ezin dut jogatu, o fesko xegoteko, baina urten kanpeonatok, zizurkilu lauterrikoa, gero iraien elezo bakau, baina bestela kanpeonato gutxi, eta orduan festetako partidu jogatzeko ondo, eta kontatzen hasi nintzen da, 20 bat azkatela uste, 21 bat, 21 bat guztu, bai. Hor, Julen, gainera fetxekin konpermisari gabe, ez da txapelketa baten nagoela eta irabazten baldin badeko, ez badek irabazten eguteki bat, edo bestea da hor partiduz partidu. Hoi da, alba zu bien, y si no también, esaten bezala, ez da kasu beste inoa fresko aliatzeik, o bezperan igual lau partidu jogauta eta egoteik, bueno, bestetako eharki jogatzek jau eta guztua itzegea hoitan, Bueno, Julen Alberdi, hemen dauden pelotari guztiak, berdin promesatakoak, elitekoak ere, ondo ezagutzen dituk, eta gaur oso partidu polita, itxuraz behintzat. Eta gaurkoan gainera pasatzen dena, derrigorrez edo zeinek irabazi behar duela. Irabazi dira, aurrera, galtzailea, kalera. Murua eta Santesteban, Ramirez eta Belokiren kontra. Nola ikusten dek partidua? Bai, esatezuna, final laurden zuzeneko, azkenen bi parejak galdu induela esan dute, behain partidua, eta orduan gaur irazten aurrea. Nik igual pixka favorito gorrik ikusten dut. Ez dakit, Santesteban atzekoko arrotan sendoxio ikusten, eneko baino azken urtetan oain, eneko gemen iraz, izun oain dela urte asko, eta urten oso txuko nahi da, eta golpe bereziaga, eta ondo ibiliatik lauztet, eta aurren berriz, Murua eta Ramirez pik atzeko ikusten dut. Egia esan, Ramirezek arki manejatzen du aire ere bai, lagundu ingo jora iruditza, eta arkaitzek esku izarki luzatzen da bukatzen ondoak, jasik ez dakit, igual, endikan gatik pixka favorito ikusten dut gorrik. Julen, multzo ontakoak ituan, Ibarruzea eta Kanseko, bi partida gerraz irabazi dituztenak, bata 11an, Murua Santestebani, bestea 9an, Ramirez Belokiri, beraz, markagoiari begiratzen baldin badiogu, eta izan dituzen kontrarei begira, partida amatendik nahiko parekatu dagoela. Bai, aurreko markagailoi behiratze bai, ginduen emaitzan arabera, baina, bueno, bakizu, azkenen hemen partidu guztiak diferente dira, eta igual gaur ikusiko dugu 22 edo 22 bat ikusiko dugu. Bueno, pelotaren aurkezpena egiten, guztu ematen duela Armailakola ikustea, Bai, torri naiz, eta hor Muruan lagun batzuk ginen naiz, altzoko lagun batzuk etorri zaizkio ikustea, eta kanpon ikusi dut, ez aldezu sartu bero, zer martxa hemen kanpon eseita patata jaten da, zerbeza jaten aizian da. Hastea ziek eta entzako sartzen gote, etorri gatuk 6ak eta hogei etorri gatuk, eta ja, entra batega behatu gatuk, ostia, martxa eta etorri eta, gero, ni aurten ez dut euki aukera egitortzeko baina arte, eta fontoia beta ikusi, eta gaina hola, fontoi berezi honetan ikiarri polita da bai. Bigarren partida oso polita dago, baina hemen Armailetan dago giroa, hau dagoela aparta.
Gerriko gorriz ditugunak aurkeztu dituzte, eta orain urdinekin, aurren nagunaz Ramirez Barakaldokoa, eta Eneko Beloki Andoain Darra, epaileak Mikel Txoperen eta Pello Trantxe, Txopek, Mikelek, txapa irera, eta sakea gorrientzat. Ustea, lauak ze plantakan fizikoki, ze plantaken, denak ondo Ze mutila darra, denak. Metro bat 81 batekoa, muroren kasuan, txikia bera, txikina. Txikina ikustea hain arte, baina besteke ze kankailu dian. Ni ondo jarri ezkeo. Gezurra matan duela hori metro bat 81 zentimetroekin txikiena. Ahi da. Eta orain di promesa direla. Zentimetro bakarre bat irabaziko dute. Bueno, esango dugu, promesa mailan finalerdi bat erabakita dagoela. Etxeberriak eta Leonetek Ibar Luzia eta Kansekoren kontra jokatuko dutena. Oda, multzo bateko bigarna, beste multzoko lehenaren kontra. Eta Zestauta Garaino daude, kontrarioaren zai. Eta Zestauta Garainok gaurko bikote galdearen kontra jokatuko dute finalerdietakoa datorren astean. Bueno, partidu hastera, guk kronometroa martxan jartzerare bai. Eta hor da, estreineko sakarekin, buroa. Ezkerrez, bueno, lehenengo arantzura Beloki gora, bat eta huts. Bai, Iñaki eta behotzen enitzala Txoperena epaileakin egon naiz, eta nahi iruditu zait, eta behaire bai, pelota nahiko biziko ote dauden. Bai, Bai, ez dakit egualdiagatik o lote adalako zeba. Julen, ezeket profesionetako partidurik ikusi ikan egun hauetan, hoi epai biziak, Bai. Bilbon da ikusi dugu materialeta. Bai, nire ikustezu, baina pixkat etorri, jezaio pelota Belokiri, ez da ondo jartzen da. Iruditzen zait, hasiera hontan, pelota lurretik gehitxo ibiltzeotean ikusiko dugu partidun zehar, baina iruditzen zait, rebote asko ikusiko txeula. Ba, bi eta huts. Eta bi tantoak sakez egin da, batak goiko txapara bota duena eta beste txapazpira bota duena. Sakera murua, hor da arkaitz. Sake atera, ezkerrez Eneko Belokeik erantzun. Sant Esteban, Ramirezek lautik eskuinez. Belokeik justu eraman. Atzera Ramirez. Sant Esteban, ezkerrez. Ezkerrez, Zabelda moztu Ramirezek. Txapa gainean moztu buruak eta tanto. Ondo murua. Iru eta huts. Gantxo ez du, ondo gurutzatu Ramirezek, eta kontra handeja bizi mundio, eta ez du pelota ikusiko aukera iguki Ramirezek. Iru eta huts. Gorriak, murua altzokoa eta Zubietakoa Sant Esteban, iru eta hutsekoarekin partido zurduko irabazten. Saka muruak. Ezkerrez Beloki justu jaso txokoan pelota. Muruak ezkerrez txokoan. Ramirezek jaso. Muruak azkarrez atzeratu. Beloki bote txarrekin dio, no moldatu da. Boleaz, Biekai murua. Ezkerrez jaso Ramirezek. Sant Estebanek ezkerrez, Zabelda moztu. Jaso Ramirezek. Sant Estebanek ezkerrez. Kantxa erdian botea. Belokik. Ezkerrez laugarreko arretik Sant Esteban, ederki. Erreboteaz du urruti pelota horrek. Boti boleaz Beloki ondo moldatu da. Ezkerrez muroaren pelotaka da, hau ere atzera doa, hau ere errebotera doa, botiboleaz, hau ere eraman ordea Belokik. Oso ondo defentsan. Atzera beste pelota bat muruak eta hau ere eraman Belokik. Ezkerrez zartakoa Sant Estebanek. Bueno, badauka nahiko lan bai Belokik. Defentsa hona Belokirna. Bai. Ematen nahi diagorrik, oain urdinak bai, eta hemen nik uste pelota honekin, jotzeunak, mina hundia ingola, bateze. Da, Sant Estebanek ezkerrez pelota galdu eta lehenengo tanta ordinentzat. Bai, nik uste lau pelota niri pelota etorri zaila. Sant Estebanek tantontan pare bat iruan janditu, pixi etorri zaio korputzea eta pelota aldatu ingoela iruditzen zait urdinak. Ondo Beloki hor defentsan, ia bi pelota boti boleaz errebot ondotik ikarri dituenak eta boleaz okatu dituenak ere bai eta ondo defenditu da. Bai, pelota zailak ekarritu, eta Eneko gor nik uste bolean konfiantza bakala, eta eako txugoen motiboean bai, eta Ramirez ezaiari Sotamanoz erantzun inguruak. Ramirez, bolea Sant Esteban. Ramirezek ezkerrez. Sant Esteban epokarreko edotik. Txokoan arroegi utzi du Ramirezek. Burua. Sotamanoz ezkerrez huts muruak. Sotamanoz Ramirez jotako pelotari izan du murua jaso. Tikitak abixia indigue, arkaitik. Eta iru? Te hartu eta sartu da eta alde indio pelota bera, nahiz. Eta iru.
laua jokatzeko daudela iruditzen zait, Zealde ikusten dek, Julen, lehenengo pelota eta pelotan artean. Hau, geldoxegoa da lurren, ez da makala, ez zait iruditzen makala danik, baina bestea ilunagoa da eta lurren salida gehiago da, honen arren. Mira, Sotamano segidan jodon bigarren pelota. Atzera Belokik. Gauzgaren padratik Santesteban. Ezkerrez, aire zeraman Ramirezek. Ezkerrez, luraren pelota kada atzera. Boleaz, ondo defendituz Beloki. Gorria tarta dominatzen, murak berriro atzera. Botera jokatuko du Belokik, utx. Lau eta bi. Sakatia dio golpea. Lau eta bi, la pelota luz eskatu dute Gorria. Eta dutxo badula. Oain hartuko zake guztik arkaitzek paetakin ateatxu, oain ikusiko doa ber. Unas, evitatu nahien da bilen. Horda barkaitz, nahiko moz ateratako sakea eta tanto. Ezin Beloki pelotari jaso. Bost eta bi. Berriz, paetakin ateaio, nik uste hor. Eneko bilatu nahi dula saken azpitik. Pelota lurretik ibili eta eneko jatrotik jatzeko bizkat, eta oain arte asmatzen nahi da. Bost eta bi, eta Gorria iruzen bost handoitatik, hiru saketik egin ditu. Sotamano zenutzu Ramirezek. Ezkerrez Santesteban. Ramirez. Muroak, aso ezkerrez. Arrimatu pelota. Ezkerrez Beloki. Ezkerrez abala kantze bikaina Muroak eta tanto. 6 eta bi. Aitzake gezuen. Ez? Ole horrein. Kantxo bizi-bizi jo eta ikusi dugu. Marra etzun oso gertu, baina bizi eman dio. Eta zuzenen jendetartea zena pelota hori, Eta unaxek zeitu neskatu dugu eta nik uste dugu neskatuta dola. Zeita bigaltzen da... Julen, nuen esan diogu, denak ondo Lima dijoaz, abuztuan hori partidu izan behitukana. Zerria Gipuzkoan, Gipuzkoa kanpo ere bai? Denetik inaki. Urrutira joan da ere bai, edo? Bai, urrutira jotea, bai. Zer da urruti? Burgosetik berroi bat minutua hola hiltzea. Burgos pasata? Bai, Burgos pasatze dut, eta hor... Ja, 300 kilometrora, Bai, holako bat ikutu, holako bat. Hor, balo, Burgosko bat den pelotan iritsi izan nahi, ez dakit ezautu batzuzu Pepe Rey izenekoa. Bai. Ez dakit profesionalizatea iritsi izan ustez ez. Ez uste. Arek eamat deu Burgoseko San Cristobal kluba, eta arek deitzeigu nik behintzat arekin jokatzeitu garan partidutan beran dendianak arekin jokatzeitu. Eta gero, hemendik anebili naiz, antzoko horrek asuntziuen, Gaztelune bai jokatu denun, hemendik jokatuko batzuk Triniadeko txapelketan ehatxu geha, Zuzulgon, baten okaztuko zait, hemen inguruko jokatu dena, bai, zean, bai, aiako festetan, da, bueno, etxetik gerture batzen batzen kontentu. Azkur zirne batere bai. Bai. Ondo da. Hemen 6 eta 2, tanta jokoan da, Murak jokoan. Ezkerrez jaso Ramirezek zabelera. Murak eskuin izatzeretu. Ezkerrez piztu eraman du Belokik. Muroaren biparetakoa, bateri irikega, minik egin gabe Ramirez ondo. Mozu txaparainan, Ramirez bera orain. Ezkerrez zitatzu atzeratu. Ondo Santesteban. Belokiren pelota kada onda da. Arrimatua. Ezker bolea zeraman Santestebanek. Ezkerrez etxekoan Ramirezek jaso Santestebanek. Beloki. Eskuin ezen zabalera Santestebanek. Jaso Ramirezek. Burua. Eta urrea joan bazen unaz, zabala librezi. Bueno, eta esan dugu, pelota zale asko nuntza. Pelota munduarekin zer ikusi dutenak ere bai. Baina, seguru munduarekin dutenak ere bai. Altzadibidez, Realeko Kabaria Mari Eskorrena nintzen, eta gaur ikusi duguna da, hori Larrea urtazkotan Gipuzkoako Futbol Federazioko presidente izanekoa eta Espainiako Pelota Federazioko dibizaina ere bai. Hori denundako, zalen artean, tantoa Ignacio Ramirezek egin duenean, 3 eta 6. Ezana erra, eta arkaitzek urrutitik defenditzeko pelota bat, hankak lauterrin pasatzetu da gantxo arra jo, eta unasek berriz kontran dezala oso ono. Baita, arkaitz marizkurena aipatu zu, eta nik pertsonalki ezautzet, astiarrakoa da, Iñan Lizeagakoa herriakoa, eta nik uste Iñan Lizeagak genuen, aukera balin badauka, han. Bertan. Eta erremonta ere tartek atortzen da. Baitare, bai, oso pelota zalea da, eta bea bai, eta bea nahiare bai, biek. Bai, kontoi guztita dute dira. Bai, Lizeagak jokatzen den, bai amaiak, eta jokatzen ezko nintzen dene, bai.
gantxo garra arkaitzek, Edarra, 7-3. Ba, zeratik dira nagusi hemen, 3 abiatu dira, tanto batera karturatu 2-3an Ramirez eta Beloki, ies egin dute eta orain partidu galderik handiena, bigarren aldiz. 6-2 aurrena eta orain 7-3an bigarren. Hori jo Arkaitz burua. Sake intentzio guztiarekin Zabalera. Jaso Beloki. Sant Esteban. Bosgarren kuadrotik. Boleaz Ramirez. Burua. Ramirez ekirutik. Sant Estebanek atzeratu. Errebot ondotik. Ondo Beloki. Buraren pelotak adatzera. Erreboteko zulutik. Atera Belokik. Buruak. Boti Boleaz. Ondo Beloki. Era ba, defensa nabil. Aldu bela atzera ari dira bat bigorriak. Lanean jarri behira, ies egitako pelotarekin tanto. Oietxe gonenak. Era ba, defensa nabileneko, hor eskua luzatu hor zalantzan ibilia, eta Zabalea pixkat aldin dira. Oietxe, kantorik onenak ia kontrori beti harrapatzen du zustekabekoan zarentzat, ez baino. Pelotari batentzat, bai. Aurrelari hoi, min asko itxeiko olako tanto. Atzelarik espero duzunean, ez da. Eta olakotan oendik eta gehiago igual. Bai gabe botatzetio hemen da. Bueno, 8 eta 3 jartzetik, 7 eta 4, aber urdinak euskal partidun sartzea. Saka ditan da Ramirezek. Ezkerra ez ezin izan du Sant Estebane pelota jaso, 5 eta 7. Ikusten hartan ere Iraik Zubizarreta dago, profesionala, hemen antiguan txapeldun izan dagoa. Lehenengo eta bigarren partido artean, agurtu izango dago. Mezua jasotzen ari gara. Mundo Benito dio, bonito partido, delanteros, Arkaitz y demás. A ver, gero irakorriko dituko mezu biek. Ezkerrez Sant Esteban. Atzera Ramirezen pelota kada hona da. 6 kuadrotik Sant Esteban. Lautik. Ikain Belokik, errebotera doa. Ezkerrez Sant Estebanek ez jaso. Meritoa eneko Belokirena. 6 eta 7 tanto hona. Eta ez du gertu-gertutik hartu, ez dakit hankak lauterdi nola zitu, pasatxo, baina goiko goza harki bilatu eta erresa, jatu errebotea. Bueno, Mundo Benito dio, los cuadros del estado están en la órbita de Aspe, zorionak Iñaki, txapazut askotarako, terkazko, paseitia dio, Ramírez y Muro se van a enfrentar desde esta semana en 4 días, Leones en pistas de Coisota, 22-17 para Muro, hoy en Mantuco y mañana semifinal Dinastía Chávez, de Zumaya con Aitor Echeverría y Segurola respectivamente. Bueno, bastante jugando. Martín Añón 6 eta 7. Lautik. Sant Esteban. Ezkerrez jaso. Ramirezek. Muroaren pelota kada hona da. Rebotera dijo hau. Boleaz sartu delako Beloki. Sant Esteban hirugarren kuadrotik. Eta gaiztu da perutzaio goleak. Lautik atzeratu Beloki kondo. Sant Estebanek eraman. Partidan berdinketarik ez du izan. Orain arte izango dugu lehena. Ezkerrez. Sant Estebanez Zabalera. Ramirez egai, ez dago berdinketari. Ramirez egaldu da kapelota, tanto batera arrimatu dira, baina ezin harrapatu dut jolen, 8 eta 6. Bai, endikak ezker zeharroi berezkoa baka, oso dutik, oso bizi jo, biskate egin galurren da, alde dio, txamaztia, 8 eta 6 gorri. Muro Arkaitz, zakera. Hiru tanto egin ditu zakarekin. Txokoan moztu berak, ezkerrez jaso ezin arroza Ramirezek, berri moztu txokoan, haure jaso Ramirezek, Muro akabo atzeratu. Ezkerrez Beloki, txokoan nazian da giltzak aurrelariak, orain Sant Esteban, bolea zeraman, Ramirez, bigarren kuadrotik txokoan moztu eta tanto berak egin. Haze defentsa, naxena. Bai. Txokoan, hor, aurren Arkaitzek egutu bi aukera, bizi bideak Euritan, kanpoan, partida jarraitzen ari direnak. Pena izango dute guk ere bai, tokirik ez daukatarakoan barruan baino. Saka Ramirezek atera du. Ezkerrez, Seiti Sant Esteban. Anaz, indartzu atzeratu, goitik ondo libratu du, golea Sant Estebanek eraman. Bote txarra egin dio, ondo botatu da Ramirez, Muroren pelotaka darre botera doa. Belotik golea zeraman. Sant Esteban, hirugarren kuadrotik, jazartako atzera, hori errebotera doa. Golea sartu delako zegarren kuadrotik. Muroak atzeratu, boti golea zezin.
Baita, bai... Orain arte segundu eraman ditu, Agur hori ekutatzen dut juren beheratzi eta zazki. Bai arkaitzen guretazka bat, bai hendikan guretaka bat, etzian guretzen dugu airen rebote jotzea, Badola esan nahi du hor, bi eskutan badola golpea, baina... Euria gogotik. Bai, duen barren erdi hori, Bai. Kampo behira da eta nola bajatu dut ezeratura, Bai, eskertzea pizkat, Bai. Pelotarik egon eskertuko du, barren guztia guztiko eta... I ondartzara etorri zare, baina... Bai. Bueno, atzera, guraren pelotak adauna da. Pelotik, ondo, eskerrez. San Esteban, Oleaz, Unez Ramirez, eskerrez, San Esteban, eskerrez, airez, indartzu belokik atzeratu San Estebanek barruan dute, bai, barruan. Ramirez, buruak airez, otera jokatuko du belokik, hautenetik. Zeitik eskuinuz paso San Estebanek. Ramirez, etxekoan, buruak gitarretik. Rosterutik atzeratu belokik. Ezker San Esteban, moztuz. Ramirezek zabalean. Buruak atzeratu. Denetik libratu du. Bai goitik, bai ezker paretako lehenengo partetik, bigarren partetik ere bai. Eta azkenean ezkerrez belokik ez zibretari eraman. Bai hor Nasek euki aukera asko bizta. Deja ban ez du erlan zabalen. Eta gero eneko etorri zaizki ordainak. Saka arkaitz buruaren zat. Ibilpena da, geixo izaten nahi dira, bueno, markan gaino guztia... Baina ez zinez egin, Deitzen nahi, eta... Emozio izan dezakegu da ematen. Oleaz Ramirezek erantzun du, San Estebanek atzeratu. Bosterdik orain zotamanoz murua. Ezkerrez etxokan Ramirez. Mura jaso, mura domina... Ramirez domina zaile. Airez eraman Sant Estebanek. Beloki aurrera pelota bila ezkerka da aparta ama pelotari. Ara. Aparta eman bai. Baina pelotalekuenen ezkerruna ikusten duzu, nahiko berezia dela. Garai baten pelotaleku asko ireke zirenak olakoxeak bat ziren. Omaiako dieta tortzen zaite burura, baina olakoak dezente ziren. Eta hortxe, azkenean penaren penaz, galdutako pelota. Kanteia, ustela pelota zora jodeneko ezkerrez. Amaika eta zazki. Saka atera du muruak. Ezkerrez paso. Ikaino San Estebanen pelotaka da, eta tanto. San Estebanek egindako lehenengo tanto. Gelditik gala iritsi zen. Partidu galderik handiena, Julen? Bai. 12 eta 7. Bai. Ondina gelditzen, ze... Lakotan odia da gelditzia pixkat, eta orkari inspirazio pixka gelditu, Beti dioguna, hemen laguntzaile asko ditugu pilotalekuan, eta aldizkarirako zertzanik ez, baina antigoko tabernariak ere prest izate ditugu. Bere tabernatan telebista abian jarri dakartu zelako aguraldiarekin taberna barrutik ere ikusteko aukera. Horretarako, eskerrak, Zarikari, Olillos, antigoko bodegoia, Malandrino, Aspaldiko, Burgain, Teresatxo, Bentaberri, ezakit taberna guztietan jarrita daukaten, baina badakit Laboza tabernata mintzat bai, dugu hemendik ezin mugitu. Telebista piztuta duten edo ez ikusteko, baina badakit geroan egon dienak esaten digutelako, bai. Jarrita zegoean, hori guzti dira eskerrak. Nola aldatu dela aficionatu mundua ere, deno telebizatze atera gutxi eta orain, mira, ezerik ere, zeban jaso ditugu bat puntakanak eta beste atzek emendik ikusten egin eta etu. Hau asko eskertzea, Eta igual emendik ez da ikusten zenbatean joan jatzean, baina bai. Adibidez, hartzeko gauei sartu ezin dinantzak ere erra da. Una etorri da ezin ikusi, abintzan mobiletik ikusiko pena da, baina bueno. Bai, eta gero zein horretak gainera. Horrekela aukera gauean, edo mogunean, edo... Etorri ezin dinantzak, ikusi ezin dinantzak ere. Tanta Fukano, abira zazpia, zegantza sartu duen Arkaitz muruak, 13 eta 7. Mura momentuz Julen laukoteko nena. Jokoan 6, Sakarekin nire, guztira beheratzi tanto egin da, aldean markatzen ari dena. Bai, gantxoz hiru bat inditu, eharrak, eta pelota irekitzi astuntzen ari da, bai. Indika oso lagundu duen nahi, Ingatzaino dago, eta... Sakea zabalera,
Muruak jaso Santeste beloki darteko. Ramirez Oleaz. Ezkerrez Muroren pelotak adana da, errebotetik ez da horretu izango. Boti Oleaz. Ona da! Beloki erantzuna, moztu txapa gainean Muruak eta tanto. Izi. Dominatzen agia gorrik. Egina defentsan, baina defentsan partu idaztea zaila da. Gorriak final erditarako txartela geroz da gero hortuago. Izan dugu partido irabazten duenak, final erditarako txartela lortuko duela eta final erditan Zestao Garaioren kontra izango dira. Final erdi bat Etxeberriak eta Leonetek Ibarluzia eta Kansekoare kontra, eta zei daudenak eta Zestao eta Garaio. Seguro horiek ere, partida telebizaz jarritzen ari dela. Zestao, seguro bizat, aktual esentzia, da segituko zen. Errebotetik, eraman pelota belokik. Muruak, azeratu, bueno, bi epaileak geldirik, nik zalantza diat, Julen, zalantza diat. Errepikapenak argitzeko ere ez garrazena. Ez dakit, barron izan otean, Unaxek zeitzen eskatu, argi ikusi izango, eta neko igual bai, baina epailek bilke elkarri biratu eta... Ezin bada errepikapenak argitu. Nik ona ikusi ez zuzenen, baina ez dakit. Ni zalantza nuen, ni zalantza izateak ez zertzen zenek. Bi epailenak badio dut, horiek ez dute zalantzarik izan. Zake Muruak, Oleaz erantzuna Ramirez sekondo. Aso Muruak, zabalda moztu, minik egin gabe dukantxoa, atzera orain Ramirezek. Oleaz Murua, ezker Ramirezek azeratu, Murua atzelari, Esteban aurrean, atzera Ramirezek, Muruak ezkerre zairez eraman, txokoan Ramirezek, tanto. Bigorriak nahasian zauden, Santesteban aurrean, Murua atzean, eta azkerrako Unax Ramirezek egindako tantoa, eta aspaldiko partez tantoa. Besteak beste, Julen, gorriak zazpi eta utxeko partziala markatu dutelako. Bai. 8 eta zazpirik, 15 eta zazpira egiz egin dut. Zazpi tanto zen. Bai, eta guain urdinak pelota berri baten dira, nik uste guain arte liga bat ategoela, edo bai dira, lehen gorrik ateagoen ategoen. Lehen aipatu minun xamarroi duzixo gala lurren, nik uste gaiek atakatu nahiko gala eta minaiteko aproposko gala. Sakea, kontuz, pasa. Pasa eta falta. Aurreko tanto oso, joatu Unaxek, beak baka gaia dominatzeko, eta aurrena eman indio, zilo girikitu, bilak nastutu eta gero bukatu. Baina pari gara eta emasik azortzi. Afizeretuen munduan, federazioak antolatzen dituen torneoetan ez, da bestetan, da torneo privatuetan, antolatzea bakoitzak bere esku dauka, nahi bezala, edo pasa bat, edo pasarik gabe, edo nahi bezala jarri. Hemen Antigon pasarik ez dago, pasa egiten duenak zuzenean falta, eta hori izan da lehen egin duena Unax Ramirezek, eta orain, sakez Arkaitz Muruak egindako beste bat, Julen? Bai. 17 eta 8, sakarekin egin duen laugarrena. Hake 17 eta 8. Hake gaiztu dateagu, nekontzeko txarra ezikoan, da Unaxek ere, aliantzeko ez dio dumaik eman. Eta komeri fontoiak, Iñaki. Lo mato, emate unez. Ahí. Bueno, txantxon bat. A ver, arazorik ez da. Indun zaparrakin, baina emate genitu ala pizkate bila eta... A ber, ez du, arazo nik izaten da, batez pelotarik ez du minik hartzen. Soporena dabil. Erne hori beti zorrot. Vale, corren aldatu inda y no sé qué pasa. Ez da nahi izaten. Bai, zarri. Irristaliren bat edo zerbait eta milartzeko arriskoa eta... Bai, pare bat, tanto hanka jute bat zaizu, arrisku ondi da. Ozoi, arazo dutzeko, arazo fisiko. 17 eta 8. Sake atera du Muruak. Aire zerantzun Ramirezek. Ezkerka da bikaino Santestebanek. Errebotera doa, erreboteatuz. Eraman belokik. Muruak moztu zabelda. Ramirezek jasa. Muruaren bolea txokoan. Beloki. Sotamanoz Murua. Belokik gotera. Santesteban bosgarren kuadrotik. Ezkerrez txokoan Santestebanek. Murua jaso. Unaxek biparetakoa zabelda. Oso behetik hartu du. Efektu eta guzti, baina zuzenean txapazpira jontzaio. Ramirezek aldu duen, laugarren pelota. Eta ja, benetako zulua bai, amartantoko aldea. Hau bai dugu laundia. Etzun pelota oso horretxa, baina nik uste ja markabalioen azpitik ikuste ala oso horretik eta arriskatu da etzaio batea.
Marta zazpik hundia, esan dugu, haber, Bai, emozio pizkatu, zazen duen, baina bain, horri zuzak ditu eta, muruak zabalean, beste bat. agarra kontua, engainatu du, Oso no murua, bai, ondo, zegoetu. Jakin orko dute, baina ez dakit. Ez dute dugun arkeitz burua, torneoko puntagirik gazteena. 17 urterekin. Igual bai. Eta horrek egiteko, Ez dakit, atzo endika galartzako bat uzun, ez dakit zehaz Emeretzi. Emeretzi. Liga emeretzi. Igual izango gaztena bea, Errebotera pelotaka da ona. Zantezkenen jotaka, baina belokik eraman, eta orain murua gaztean beste bat. Ustekaben harrapatu du horreneko beloki, aurra joan zen, eta atzean tanto. Endikak latza eman dio, ia iren aiatu arrebotea, eta eneko nahiko du, pelota dekartzen, gero txekoa, gunda gaina horrik atzoritzea, baina, kerrez, esa gaina irez, gainetik pasaguneko. Agarra arkaitzen dut. Hake atera du muruak. Esku inoz eraman beloki. Muruak atzeratu. Beloki, erreboto ondotik ezkerrez eraman, muruak, ezkerrez, biparetako gutx. Galdu den bigarren pelota. Eta itxoren egin behar, hogeita bi harrapatzeko. Bederatzi da bai. Hemen errebote zunetik ateara ingar da, honeko. Hola zaila da. Horrik oso... Hemen zaila dut, oman berriz. Lehen gorrik ateagoen pelota bizikin, aber. Zotamanos erantzun nahi muruak sake hori, baina ezin, galdu egin du. Ramirezek sakerekin egin duen, bigarren tantoa, 10 eta 20. Ikote irabazteak, final erdietarako txartela, galtzaileren zate bintzeka bukatuko da txarreketa. Unar Ramirezen sakea, Zotamanos muruan. Ezkerrez, Ramirez. Aiko, segarreko aldetik eraman. Azeratu Ramirezek. Zantezte benek aire, hemen zabalean, beloki, ondaneko. Zantezte ban bosteretik, egarra pelotaka. bosteretik, rebotea, zokan pelota bai, Murua, bai, neko badarik pelota bai. Ezkerrez, Unax, Ramirez. Eta eskuinez, endika Zantezte banek, gora, galdu duen bigarren pelota da. Urdinen aldeko, 11 eta bai. oso bizia teatzai endika eskutik, oso bizia teatzai. Airez, defenditzen den oso luzen da jontzeu, eta ez du izten, aurla jantzako pelota honik erramatatzeko. Endika eta sakea. Iparetako arekin sakea, tarteka ikusten dira. Probetxio bentan ere bai. Batetu zabalari edo dari egin ezki. Tanto jokoan aukerako gorri Zantezte baina pelotak aldatzera. Bolea zeraman muruak, ezkerrez zabalda. Beloki txapaganean moztu nahi bai, baina ezin. Aurrelaria atzera joan zen, atzelaria aurren zebilen, eta gorri ondeko 21 garrana jolen. Bai. Neko, txapatzen zaio. Arkaitza xerren bait. Nasekin. Nasen mutiko handia data eta... Norketa zizaiguna, 27 minutu. Sakea arkaitzen zat. Bolea sake erantzun Ramirezek. Ezkerrez Zantezte ban. Ramirezek ezkerrez. Buruak airez moztu, jaso Ramirezek. Eskuinez, hirugarren kuadratik atzeratu Zantezte banek, bolea zeraman belotik. Txekoan ez du ondo utzi Zantezte banek. Zabalda muruak, azken izan egiteke, ez? Jaso, Urdinak azken hitza oraindik esan gabe, aukera gutxirekin, muruak txokoan. Muruak segi irasoan. Hala, dejada txokora Ramirezek. Kantxa zabalera, arroeki ordea. Jaso Zantezte banek, boleaz. Ezkerrez jaso Zantezte banek. Txokoan. Bi Urdinak. Bueno, ze tanto dijoa, muruak atzeratu. Ramirezek eraman. Ezkerrez Zantezte banek. Bueno. Bolazian nahiko balia bezer baino. Markagaion lako aldea dagoenean, nola aire saiatzen denak. Zantezte banek atzeratu eta tanto. Arrankaera. 22 eta 11. Ze tanto egizu dene, artiko hobena. Niri gabe. Laba, defentsa latza egitzu. Atzelarik baina dugu eta hueta. Bueno, protagonista bila berea noa, baina
etxe bat ere bereziki agurtu nahi genuke, hor txapazkien ikusten duzen publizitatea Ogiberri etxearena da. Eta beste, Ogiberri etxeak, beste. 13 urte segidan, babes azalduz Antigoko torneoari. Bueno, Baionen, honek eman beharreko amandik, 29 minutu, berdinketarik ez partiduan, sakearekin muruak lautanto, jokoan 9 gehiago guztira 13, Uner Ramirezek jokoan bi sakearekin bi guztira lautanto, eta murak markatu dela diferentzia, 29 minutuko partidua, 22 eta 11, eta muru eta Santesteban final erdietara, eta hor zestago Garoñaren kontra. Nagusi izan diagorrik, esaten, asiratik, nagusi nahizian, marka gabe, baina azkenen, eta 11 eta ondo berezitako garaipena arkaitzen ikatzen. Final aurreko otan, zestauta garatzen dute, lehenengo, gaien tateten agirazitarno, eta bueno, irazi nahi duzikotiak, ehartu gogoratu dugu. Y no sé, Julen, ni protagonista mila noak, gero behar da, horreituko dugu. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Bueno, eta gurekin irabazleetako bat, Arkaiz Murua, Arratsaldeon da zorionak. Arratsaldeon, eskerrik asko. Gustora, ezta? Nahiko gustu, aurreko baino hobeto egintza da. Gaur pelotare bizixok eta kontrariok diferente eta ni uste pareja ez dela hobeto joatu dula eta aurrekon faio gehiegi eta gaur behintzat hobeto esota gustua. Asko dominatu duzu eta Karbizen okaten baizuk eta bai Santestebanek partida atzen zegoela eta beloki majo astindu duzue. Bai, frontoi honetan erreboten minit eta nik uste pelotare bizixamarra zerela eta garbi genekenen Ramirezei aurren saiatze ginen, baino dudan bat odalin baeneken hemen endikare errez sartzu errebotea eta hoi aprobetxatu nahieneo nahiko seguru joatu du gaur. 8 eta 7 ematen zuen partida zegoela, baina gero ies egin duzu eta zure izan da erabat partidua. Toki guztietan dominatu duzu. Bai, hasieran ni endika ez da, ni bizkat nerviokin da igual rezibitauta ez dela eta indarka eta gero ja hortiken aurrea konfiantza gehiokin da lasaixo eta pelota hobeto moitu eta ni uste hor ondala gako. Hasieran ni faiatu ditut batzuk da, gero ja zuzendu ganen hobeto. Arkaiz, beste pelota lekuetan ez bezala, hemen atzelariak aurrera joteko aukera daukate. Eta 2-3 kuadrotan sartuta ikustea lau pelotariok, ze polita den, nazian hortzi bilizerate, zu atzean, Santesteban aurrean, Ramirez atzean, Beloki aurrean, denon nazian. Eta pelota zela majo gozatu dute. Bai, hori normalen aurrela dintzak baino, atzelari gehiago uste zaio baino. Gutza gore diferentea frontoia eta lehenko egunen partidukin guztu ez, baino frontoia gustatu zaiten da. Gaur ikusi atzelarik aurreko neonitzen beda eta kansego eta birire gustatzai hor biparetak eta polite behintza gore, ni uste. Diozu, begira egon zinela, esan duzu, zuk eta lagunak eta YouTube bidez jarraitzak dituzela partidak, ez da? Ba, hori da, hone etortze gore askotan denboakin etorri gara dauta, gure oindiken launek eta kotxeik ez, eta gaur uste batzu behi da darela, eta, bueno, behintzat gustatu alimazte partidude, hobeto. Zalantza daukat, ez ote zeran, nik jakin beharruke, baina ez dakit. Ez ote zeran torneoko pelotaririk gazteena. Zuko indik 17 urte. Bai, uste gaztena, edadeko gare Ramirez eta ni, 2007ko baino, uste nik... Ramirezek 18 egin dut. Hoi da, nik iraien itaitut, nik gaztena uste, bai. Bueno, bi finalerdiak erabakita. Bata lehendik erabakita zegoen. Etxeberria Leonet, Ibar Luzeak Anseko, bestea zue jokatuko duzuna Zestau eta Garañoren kontra. Bai, hoi da, oen Zestauen da kontra, gorra, atzo ikusi nuen da, biti bira zitu eta frontoia neurrik ondo hartu da eukiko ditu eta, bueno, alare gaur
aurrego partidukin konparauta beste sentsazio batzuk da. Ni uste hendikatanik gaur bezala joatzea dugu, aukerak eukiko ditula, baina irazi nahi bai eguintzat ondo haitu beharko du, ze Garainore seguro da, eta zesta haueke aurren bizi biltzeu pelota, eta alda nahi da, finalea pasatza lortzen. Eskerrik asko, zorionak gaurko gatik, eta torrezten ikusiko dugu bestea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hendika sekundatzen digun. Zubietako mutil buska, Hendika, zorionak. Eskerrik asko. Gustora, za? Bai, gaur bai, banituen bost partido jokatzen hemen, eta inkomodo, baina gaur egia esan gustora, bai. Asko mandiozu pelotari, zaten niren muruari, atzean ikusi duzuela partida, aurren asko bukatu dut berak, baina atzean ondo dominatu duzu eta beloki oso esto hartu duzu. Bai, esan diot, partida senior lehenagotik fronton honetan atzin egiten dela mina, eta bien artean asko kargatu dugu, eta gero tanto politak ditu bai. Lehenengoa, esatera noa, errez galduzen dutela, gaurkoa errez irabazi duzu eta ja final erdietan. Bai, lehenbizkoa hori Ibarluz eta Kanseko kriston partida entzuten eta aisa galdu genio, baina gaur irabazi eta sensazio honak hartuz semifinaletara. Eta semifinalak ez dago Garainoaren kontra? Bai, partida gogorra, YouTubez ikusi ditut eta Garaino oso ongi biltzen da, airez ere asko defenditzen du eta zesta hauek badakigu veloziadea eta bi esku luze ditela eta gogorra izango da bai. Eskerrik asko, Hendika, zorionak. Bai, eskerrik asko. Eta beste laguntzar batera gurtu behar dugu, handiko pilotaleko ondo zagutzen duena, profesionala bera, eta hondik etorrita, baina anaia ikustera, Eraizu Bizarreta, Arratsaldeon. Bai, berdin. Pilotalekoenak rekordonak ematen dizkitzu. Bai, uda politxe pasatu. Oker ez palimenako, 3 aldiz ailegatu zera finalera hemen? Bi behintze bai, burun ditut. Bi irabazi bai? Bai. Bata juveniletakoa edo, eta bestea aldo? Elite maia, baina ez dakit 2-3 behintzat bai. Txapelketa batzuk joko ditut eta... Recuerdo horreko frontoia. Recuerdo ona, berexi gainea, aurren jokatzeko ere politxe da. Egia da hemen beti esaten dela teknikoki ona behar da, baina jotzen duna gaintzen duen hemen atzeko paretan sartuta pelota, eta ez politxe, oso politxe. Zer moz dijo dura? Atzo Bilbon, okertzpaldimanago tanto bat ez irabazi, ez da 18 eta 17? Bai, atzo partidu. Eguren kontrario eta ez dakize partidu zen, baina... Bai, eguren da aldaben eta uarte mendia egisan gorkak atzo kriston partidu dintzon da, bai, irazita betire guztuago eta udara ondo. Azkenen pelotari joka une izaten do, tarten torneo batzuk egiteko guain, azkenen dana pixkat kompetizia sartu du eta hortxe. Esan dakoa eginez, baina kontinuidea egin behintzat, eskuk eta ondo ditu eta holaxe zeitzen duen. Gaur aitarekin, anai animatzera, familia etorri zarate. Animo guztia beharko dituz, lehenkoan galdu egin zuten, 22 eta 19 okertzpaldimanako, gaur derrigorrez irabazi beharra dukate. Bai, hori da, ez aurrein nahi baldin badue, irabazi beharra da, ustez dean esku daula behintzet, tantoi behi daugabe, irabazi dizki aurre hongo lidekea, hortxe, zailtasune aurren dauka ez, bikotea seguraski txapelketan oain arte ondo nahi da nahi igual, lotzak gainean noviembren debute diteko uste dela, apezetxeak maia ikeragarri egiten, baina eak badauzke armak, unaseke asko gotzen dio, eta nik uste, egun hona hobena dunak, pixkat iniziatiba zeinek hartzen duen aurrek emango dula. Anaiok, zemuz konpontzen zeratek kantxan? Nola barkau? Anaiok, zut anaia, zemuz konpontzen zeraten kantxan, edo pelota kontuetan. Bestela edo zein nahi bezala seguro nahi baino. Ez ondo, ezkenen pelotari bezala... Kosoak eta baten dizketzu edo, kaso egiten dizu edo... Bai, kaso egiten ez dakit, esan egiten diau, baina nik uste beak badakila, azkenen beak ordupila sartu ditu. Azkeneko urte beten geldi ondala, lesio importante bat eukidolako, eta importantena kantxan dala berriz, hortik rekuperatuta, eta buruz bizkorra ala esango nizuke, nik uste nahiko heldu dela sentidu hortan, eta disfrutau bezala, ikasi bezala, oindik gaztea da, eta guk horseiko dugu, apoiatzen. Apestiak eta lozak zazpitanto egin behar dituzte. Hori, anaia eta landaren bentaja da, edo... Esan nahi zut, baldin eta behin zazpidite ema dituzte relajatu egingo dira, edo... Ez da jakitek, ez? Azkenen nik uste pelotari behin kantxan dauden irabazten nahi dola, eta eak ehala ateako diela, gero ez dakit lehenengo itekore zenbat inbarko dituzten, pixkat... Baina, ez dakit uste horri behi da ongo dienik, ez? Pareja hondie da, eta sensazio honak asko bali izaten du, eta nik uste eak gure nahi eta bezala xe irabaztea, ateako diela. Azkerik asko iraiz, gozatu partidarekin. Bai, eskerrik asko zuei. Gure gutxarte txiki bat hartzera goaz, eta berehala gara zuekin hor gure kontaketa autokitik. Hitz hau ikustean sentitzen duzuna, segundu batean aldatzen da beste honekin. Munduan 1.100 milioi pertsonak ikusmena galdua dute, eta horietako 190 prebenitu edo sendatu daiteke. Baina gizarte zaurgarrienek oso gaitz dute begietako tratamendutara iristeko. Munduko Begiak Fundazioan kalitatezko arreta oftalmologikoa mundu guztira datzeko lanean ari gara.
hainbat pertsona itxu gera ez daitezen trata ezinagatik. Inor ez dugu atzean utzi behar. Horregatik, gure proiektuak eskualde baztertu eta laguntza gabei luzatzen diegu. Errefuxiatu eta desplazatuen kanpalekuetako biztanleei. Osasun egitura inklusiboak eta jasangarriak sortuz eta sendotuz. Bertako profesionalak hezi eta berrikuntzei bide emanez. Prebentzioa eta antzeman goiztiarra sustatuz. Arreta, tratamenduak, zein kirurgiak eskainiz. Garapen jasangarrirako helburuekin lerrokatuta ekiten diogu. Osasun eskubideak bermatzeko ahaleginekin batera pobreziaren aurka ari gara. Hezkuntza eta genero ekitatea defendatzen dugu. Planetaren etorkizunerako neurri jasangarriak sustatzen ditugu. Eta elkartasun sareak josten ditugu berdintasuna zein lan baldintza duinen alde. Munduko begiak milioi bat pertsona baino gehiagori eman dio arreta jada. Eta askoz gehiagori luzatuko diegu. Ikusmena suspertuz, beraien autonomia berreskuratuko duten milaka pertsonei. Ikasteko, lanerako, beraien bizitza eraldatzeko. Gogoan izan, itxutasun sahiesgarriak daude. Hori, elkarrekin aurre egin diezaiokegun mundu mailako erronka da. Konta dezakegu zurekin? Bueno, ikusi dizu, hemen ari nintzela Jon Alberdi lagunari keinuka. Honek ere hartu beharreko atseden hartu du, eta ja lanera etortzeko ordua duelako. Eta lehenengo partiduak ez nazaten Augusto ona hotzi dugunik, baina txarra ere ez. Bi irabazleak Murillo eta Sant Esteban oso ondo, eta galtzailentzat ezina. Julen, galdetu zidat, Arkaiz Mulori bera ote den, torneoko gaztena eta santziak bera eta Unax Ramirez, bera biak kintoa direla, baina Ramirezek 18 urte beteta, eta berak iraila betetzen ditu. Hilabete gutxien aldearekin, bai, oiko handikan, iraila arte, juvenilak izango ja, pentsatzet. Bai, oik juvenilak diago handikan. Datorren urten, ja irailetik aurrea Gipuzkoako txapelketa asteanen, federazioko txapelketa ofiziala hortik aurrea ja nagusik izatea pasako ja, baina oaindikan juvenilak diala esango nuke. Bueno, eta orain aztela diona, ze partidu polita saltzen den. Izeni begiratuz, goi mailako 4 protagonista. Gerriko Gorriz Beñazu Izarreta, Ataundarra, 20 urte, bere atzelaria Oiartzuarra, Unax Landa, metro bat 98 zentimetro, bada zerbait. Kontrarioak Beñat Apezetxea Goizuetarra 20 urterekin, eta Carmelo Loza, Herriosarra, datorren azaroan profesionaletara, den ondo baldin bada, pasatuko den pelotaria, metro 94 zentimetrorekin, izenei begiratuz, oso partido polita zaigula. Bai, lauak pelotari oso handi dira, denak egaztek, baina, bueno, Beñat azken aldin puntxa dabil, dena irabazio behintzat finaletan, Unax Landa beste hainbeste, Zubizarreta lesionatu egon da,
lehen urten ezin izan zen jokatu hemen, da bueno, hasia, eta hemen badia seinale ona da, baina bueno, bai badabil, txapelketatan eta loza hoxe urrengua izango debutatzen, eta bueno, enitzak harrituko partidu honetan besten bat urrengo urten faltako baliz debutatu lako. Igual. Pezetxea lozarentzat bitxia da hauek atariko bat, previa jokatu behar izan zuten. Errez irabazuten oso horrez, egigun eta lortzen kontra, 22-6, eta gero ja torneoan errez irabazuten baita ere, 22-13koaz Zerrandez eta Sotilen kontra. Eta Zubizarretak eta Landak jokatutako bakarra, justu Fernandez eta Sotilen kontra galdu egitzen den 22-19koaz. Ez dakit aurreko datoiek ez zerzen egiten julen, edo horiek esan gabe, horiek ikusi gabe partidua nahiko parekatu azaltze dute da. Datuk esan duena oain arte behintzat, eta papelan gainen nik uste favorito zianak ebai, Apesetxa eta Loza nik uste txapelketa irazteko favorito nagusik ikuste ju ni behintzat, eta oain artela demostratu, ez? 6 da 11 o 13 iraztu, eta, bueno, Zubizarretak eta Landak, semifinaletan egon nahi baue gaur irazin berko gue. Así que behaien eskutan dago, askotan bat galdu eta ez da zure esku duten, nahiz eta beste irazia, baina, bueno, kasu honetan behaiek partidu aurre ateatze baue, semifinaletan egon goia. Bueno, oraindik badaukago partidu azteko tartetxo bat, eta hor Maitik otxe egiten diate momentu bat, beraz kutsarte txiki bat hartu eta berean ere nahi zezuekin.
egin ditugu eta pelotariak hor segitzutela berotzen. Lehendik ere seguro nik ondo berotatzen, baina izarretan ikusten ditutago, Julen. Bai. Humedadeare ongoa Iñaki, guk igual hainbeste ez dut notatzen, baina eunoitan behintzat humedade asko abil, da izerdi ere olaxiateatzea. Emateu ez dola hainbesteko beroa eta izerditzeko ez dola hainbeste motibo, baina humedade honekin izerdi ateatzea lori. Partio bukatzeako. Lau pelotarien aurkezpenak egitera, esan dugu, Zubizarretak eta Unaslandak finalaritan egoteko derrigorrez irabazi beharra daukatela. Baldin eta azpadun dugu irabazten, Fernandez eta Soti finalardietara. Eta irabazten baldin dute, noski, beraiek. Baina apezetxeak eta lozak zazpi tanto egiten baldin dituzte, horiek ere finalardietara. Eta ja, gaurkoarekin finalerdi guztiak erabakita izango ditugu. Momentuz erabakita dagoena da, promesa mailako bi finalerdiak. Etxeberria, Leonet, Ibarluzea eta Kansekoaren kontra, eta Zestau eta Garaino, Murua eta Santestebanen kontra. Eta gainerakoan, ez dago ezer erabaki da. Elite mailan lehenengo multzoan Rekalde eta Bezegia dute lehenengo postua, Lizeagak eta Bernaolak bigarren postua, eta hemen erabakitze daude bigarren multzoan, bai lehenengo postua eta bai bigarren multzoan. Peloten aurkezpena. Beina eta Pezetxea. Beina Zubizarreta barkatu. Bi beina ditugu, bata korria, bestea urdina, biak aurrelariak. Ze bi beso edar dituen ere urda izandak, Ze bi beso edar dituen. Bai, beso hankake bai, Dena. Beso asko, atentzia handia ditzeu ez, oso luze dira, baina hankake. Jarraitzaileak egin apesizia. Txaloen termometroari begiratuz. Ez dakiz esan, Zubizarreta ire desente buia indi, eta landa igual gehiago. Lozari ere txalo asko, Igual landa buia gehiena, ez dakiz. Eta, apesitxea goizutatik eta beti jende asko kartzu, baina landak oi hartzen dike baita, Zubizarretak eta aldetik jendea ekarrigu. Carmelo jendea ekartzea zaixegoa da, noski. Bainoz de Rio tobian bizia eta... Finalarietara iritsiko dira, ematen dugu egetz. Orduan hitzeki gehiago dago, finaletarri zezanik ez. Bai. Azkenen, hain urruti bizitzean da aukera hori dakatzunen YouTubetik ikusteko. Bai, gaur azkena eta azkoren zatan eguna eta... Bai. Eta oporretan dagoen erantzatele urruti eta, bueno... Bai, etzait iruditzen, finaletik urruti ibiliko janik urdinak, orduan bono. Baitu, Izarriaren aipatzen genuen behitu nula, bai landaren kamiseta eta bai Zubizarraren. Bai. Izarriz play, ja. Bai. Eta bukatzeako zesanik ez. Gure kronometroa abian jartzera. Sakea baina Zubizarretak. Zabalean bote egin. Atera sakea afezitzeak ezkerra zaidez erantzun. Landak irugarren kuadrate. Errebotera da pelota. Carmelo Loza bolia zozondo eraman. Zubizarreta moztu. Afezitzeak ezkerra ziruki jaso. Landa. Bosteretik. Lozak, zirga da ona. Errebotako zulotik landak ezkerra zozondo atera. Lozak ezkuinez. Landak bostetik. Zeiterrian Loza. Zubizarreta. Ezkerra Lozak ezin. Eta gara gutxi dugu, Hortxe atzea jarretako pelota. Lau pelotari bizi-bizi. Polita. Bai, bizi-bizi eta bi atzelarik pelotaik entregatu jabe. Zeinek bizkarra gutxi nahi. Gorrik irazi nahi maue. Eta irabazi egin behar derrigo. Dominatu inbeharko guei. Gura lastegera, Nahiaina badia gomen bintzatzen. Bai. Ezkerretan da. Oleaz apetitzeak eraman. Zubizarretak aurre egitxokoan. Apetitzea jaso eta atzera. Oleaz onda. Apetitzea botera irugarren kuadratik. Landak... Eraman justu. Txokar moztu. Apetitzea jaso Zubizarretak. Apetitzeak ezkerre zeiruzenan Zubizarretak jaso. Landa aurrean dago.
Ezkerrez Lozak atzera. Sotamano Zubizarretak, Landak aurren segitzen du. Ja bakitza bere tokira. Lozak atzeratu, ara. Ja Landa bere tokian zerroenean. Landaren zutobea zen, Zubizarretaren baino, Zubizarretak golea asko du. Ez dakit, Unasek eskatu joan guk kaskokin igual ez du bentzun. Ez zaiti ditu eskatu joanik, nik uste bainatek zalantza indula. Eta sartu inazken momentun da. Zena den, Lozari apuntatzen diogun tanto da, Loza Carmelo jotako pelotakara handia izan delako, nahi izan delako. Bainatek eharki eman dio pelotai, eta gero Carmelo tanto abukatu atzen. Baina markagailuan, indarketa ziorduko berdinketa. Aurreko partidak ez du berdinketarik izan. Aurrekoan, Murak eta Santeste benek irabazi dute, 22-11 Ramirez eta Belokiren kontra. Abezetxea. Landa jaso zeitik. Lozak arrimatu, erreboteko zudu ondora, ondo Landa oso ondo atera du. Lozak, ezkerrez. Errebotetik Landak eraman. Abezetxeak. Botera gerria sartu pelota atzera, Landak hau ere ezkerrez aire zeraman. Abezetxearen gantzua, aparta! Zeona! Gainata Abezetxearen gantzua, dieta bat hornientzat. Aurrana eskugiz oso luze jarri du, Gainateke oso urrutitik sartu hori izan du. Unasek, ezker gantxoz, ondo defenditu eta gantxok ikaina. Ezkerrez Landak sake jaso. Lozaren pelotaka da oso hona da. Errebotera, boti goleaz Landa. Ondo, Unas. Abezetxea. Landak azkara ere zeraman. Loza pelota bila aurrera. Landak azkara ere. Abezetxearen gaintza zabalera. Zubizarretak aire oso. Lozak, lautik. Landa bostean. Jaso Abezetxeak. Golea Zubizarreta. Loza. Landak eskatu, lautik atzeratu. Bosteretik Loza. Landaren pelotak adaban da, erreboteko zuru ondora, Lozak eraman. Landa. Erreboto ondotik, Lozak hau eraman. Ondo ari da irurek ere. Landak hau ere atzera, tanto. Ona Landarena. Gineako berdinketa. Piskat botia zabala egin du eta piskat botia zabala egin du eta horrek lagun egin du eta eskerpaeten perfecto sortu. Carmelo beste gantxoz. Mezuren bat bidali nahi bat dimo duzu, Laze bidali. Eta bat ezer esate matematiako zenundik ari zareten tornea jarretzen. Edo zer delare kontatuko. Otzaurteko bentatio atzaldean Iñaki eta kontaina. Hortazko Iñaki eta Urki Bazkaiden bako, no? Inorko jo, gaizarrako. Bueno, gu presbeko egiteko kontaina. Iñaki, atzean remontista asketxo duzu, Aitorrak ez dagoen bera. Eta beste remontista bat ere bai, Abezetxea ere, ayer emintze derako. Aupa Carmelo, bonito partido, 4 grandes personas y pelotari. Lau pelotari handi benetan. Tanto jokoan. Moztu Zubizarretak, aso Abezetxea. Izi, egia joatzen, Laua da. Landaren pelotak agona da. Lozaren bolea, gora. Irutari, zalantza dia Julen. Landari apuntatu, eginda. Bai. Gotazu, harra jo. Carmelo nahiko indu, bolea harra jo, baina gora juntzaio gutxiatik, baina bai. Asuntan pasatzea, golako tantoekin. Ez da erresa batzutan. Batzutan, batematek esango dik ez, galdu egin dik eta ez zatzuk ez. Bai, denak ados. Aditu hortarako daukagu hemen eta aditan ez da. Denak ados beti ezaila da inaki. Nik uste jogun pelotazuak tanto izetean ez izua. Oan berriz, gora gibotau eta aukera garrazen, Ondo astintzen egin da. Horeka gehiago, baina, bina, iruna. Bai. Hola jute bat bukaera arte, dena pozik. Bueno, etxen zaitu nahi igual ez da inpozik egongo, baina gu gintza bai. Zotamanuz zake erantzun Zubizarretak, eroan moztu Abezetxeak. Zubizarretak ezkerrez. Lozaren ezkerka da ona da. Zeitik Landa. Lozak zabalera. Boste ditik Landa. Lozare bai.
Txarra. Bote txarra genio ondo jaso du, apesitzeak aukera, nire egin gabeko gantxa, jaso Zubizarretak. Apesitzeak keinu, lozak lauten atzera du. Epa! A ber, epainak, volta. Volta txokorena. Ondo mandakoa? Bai. Unasek eskua sartzeko gaine leku izango zen. Carmelo mutu inda. Eta mutu danez nik uste volta martzela. Bai, gurutzatu intzaio. Peloteriek ez dute itzakeri jarri. Ake apesitxearen zen. Goleaz, Zubizarretak. Apesitxeak botera bitaretik. Aldo leku. Edarra, arrebotera doa, tanto. Zer erretx batzuen rebote, Lau eta hiru. Aurre egin du Beñatek. Pelota gantxoako etzaio etorri eta botea jarri tanka heldien rebote jau. Errez, ezkerrez. Hor da apesitxea, lau eta hiru. Azki eginez, tiro erditan. Eta tanto, apesitxea txokoan egindako. Hiru eta utxeko partziala. Bana bina irina, eta ez dugu aberriketak izan. Ondo utzi bai. Beñatek hor ezker boleaz baka gaitasuna txokon usteko, eta baita ondo utzi du. Apesitxeak erdi erbitatetako sakea. Handak erantzun, apesitxearen gantzo arroa. Zubizarreta txokoan bildu. Hirugarren pasatik. Ondo apesitxea, errebotera doa. Botipoleaz landa. Apesitxea beste aukera bat, biparateko azkerrez, Zubizarreta arno egon da, ondo jaso du. Apesitxea oso behar dut apelota jaso, landak aukerakoa dauka, atzean jarri, lozak azkerri ez eraman. Gorria tanto dominatzen orain. Zubizarretaren biparateko jaso apesitxeak ez zuen erruza. Landa jaso. Loza. Ezkerrez landa. Zeiten bi lozak utz. Zalantza indu. Ustezuna baino leku gehiago behatu zaio, eta gero damutu inda. Ez dakit hemendik aurrera zikusiko dugun julen, baina orain arte Neritzo dintza txapeketako partidik honen. Bai, ez dakit. Gustatu ditzaian, Zubizarreta eta Lana eta Fernandez eta Sotinen arteko partiduare gustatu ditzaian. Emozio dantzan, bukaer arte. Eta haien lehenengo partidua zen, eta, gustatu ditzaian, Baina igual... Hau orain arte bintzat, bai. Zaila izango da Rein Montan eta hola segitzea, baina... Atzelarik asko maten nahi dira, defenditzen baita, bai, igual bai. Orain arte, apesitxeak atzean, landak ezkerrez eraman apesitxeak aukera, ezkerrez zabala, gurutzatu egia kanbora. Beragi hartu du pelota, ondo sartu da, ondo jundabila baino, itzan erresa, txapagainen justu eroitzaio eta behitik gora jo gantxua eta goiti bera horretaz egotzen, kanpoa juteko arrisko handia. Bueno, lauan berdinketarik ez dugu izan, baina bostean bai. Bana, bina, iruna, bosta. Apesitxearen zakea. Barkatu, Zubizarretaren zakea. Ezkere Zubizarretak atzereto. Lozak segaren pasatzen. Anda. Apesitxea botera. Zubizarreta zabalta moztu, barroan da, jaso apesitxeak. Gorria tanto dominatzen, Zubizarretak atzean jarri, Loza! Oso, Carmelo. Oso abertu da baino zuen, eraman duen. Zubizarretaren biparetakoa! Dekala zabalera apesitxeak, jaso Zubizarretak, Lozak ezin. Tanto ederra ikusi dugun eta ze ondo egon den baina Zubizarreta. Zabalean, txokoan, zendo erabaki duen. Ez zuen xamurra horra apesitxeak Zabalea jarritako pelotari jasotzea. Eta gero berak ezker paretan jarritakoa ezin Carmelo Loza jaso. Bai, guain arte ez da hain erasoko da jugatzen, nik uste Beñat behare oso listoa bat, nik uste bakila, unasei pelota uste bai hor, iru terdin, 10 pelotazetik behatzi rebotea goitula, eta etorriko zaiola aukera hobea, eta, guain pixkat iniziatib hartu du, eta gantxo gero zotamano, ipaeta eta gero mosketa bat egin dukatu. Nio ikusi dugu, urdina tanto daiteko, lau jugada oso honin erdiala. Landa. Segita bost, gorriak aurretik. Loza. Eskuinez Landa. Carmelo Loza, karrimatu pelota, bost erretilada kapera. Apesitxea pelota baina irut erbira. Landa katzeratik. Lozak eskuinez. Ezkerre Zubizarreta.
Apetitxeak iri berritu. Leku Eskuinen guztu, landa. Jatu. Ezkerrez, apetitxearen pelotaka da. Landak eraman, apetitxeak aukera bolia txokoan. Zubizarretak azte jaso tanto ederra, zein da. Hor, bainat ezkerrez jartzean, berdin dio iruterretik jotzeun, ezkerrez rebote jartzeu eta unaxei asko behartzeio, aire sartzea. Eta gero oso ondo jonda aurrera eta goleak ezkerpaeten bera indio. Hortzan bainat, baina etzan definitzeko betarrexa. Partidoko bosgarren berdinketa. Bai, naki? Ni bintzat gozatzen ari naiz. Nire bai. 12 tanto eder, 12 minututan, ezin gehiago eskatu. Galdutak irutonto bakarri dira. Bai, eta ritmo handi nahi dira, ez da erresa. Hola, partido osoa hola mantentzea, nik uste oso zaila dela. Eta bueno, zutiko dugu, haber zurtiak hau. Golea Zubizarreta sak erantzun. Abezetxearen pelotak adatzera. Landa, zeitik. Lozak zeitik. Bosgarren patotik, Landa ondo errebotera da pelota. Loza oso ondo. Beste. Errebotetik atera den pelota ze ondo eraman duen. Ja, nixe, emate zio gainagin. Lozak hau ere ezkerre zabalera. Txokera mozu Zubizarretak. Bigarren motean dio Landak. Zakit. Alakorik euskal oso. Lehenengo niritu zain nahi, ez dakit. Neri ere bai. Apetetxeak ezkerre zaire, Zubizarretak gotera irutik. Lozak eskatu. Lautik, atzera. Landa, apetetxeak keinu. Loza jetzi, txekoan, Zubizarreta pelota bila irura. Lozaren pelota kadabana da. Zeitik Landa. Airez apetetxeak. Zabalda mozo Zubizarreta minik egin gabe. Apetetxeak bildu, Zubizarretaren, Ze tanto ederri izan dan, baina Zubizarretaren. Bikaina. 7 eta 6. Bai, Iñakita. Una xondo ezautzet, eskotan goatuet kontran. Baina hala ere, harrigarri jairitzait eskutik ze azkarratatzen pelota, Lauei, Una xe iritzu zait, hor, bosten jotzulare eskutik biziateatzeio eta arratzetik bainatei pelota oso horrezkartzeio. Behartuik, irudikorren sartzeko. Eta Carmelo kontraia, Lo que atzak ematizkoela, Apetetxea, lauteriera joan da bolea zelera eramatea. Azelari dago orain Apetetxea, Loza aurrean. Ezkerez Apetetxea. Landak azeratu. Apetetxeak airez eraman. Ezkerez gaizki utxetako dejada Zubizarretak, Lozak azeratu. Arazako orain gorrientzat. Apetetxeak ezkerrez atzera. Boleaz Landak eraman, Apetetxeak aukera txokan utzi. Zubizarretak jasokera jokatzen zabalera. Apetetxea zabaletik txokera. Zubizarreta dejada txokoan, tanto! 8 eta 6. Gara, tanto hori egin, Ai. Guztu, asmatu hor, aurran ego pelotan zen, gineatek, txokon, gaizki utzita etzeon, baina unasek dominatu indutantua eta azkenen gineatek bukatzen zuen, Atxeden txiki bat, esan dizuelen. Hainbat babesle baditukela, batetik hemen frontisen bezala azkarraman ditugunak. Txapazkian dugun Ogi Berri, azkenen 13 urteetan Antigoko tornearekin bat egin da dagoena. Eta nola ez, oraintzea Antigoko auzotik buelta bat emate baldin baduzue, horietariko taberna askotan torneo jarrita, zure bezalaxe. Zarika tabernan, Olillo zen, Antigoko bodegoian, Marandrino, Aspaldiko, Urgain, Eresatxo eta Bentaberrin. Aipatzen zenun, partidu hasieran gorrik kamiseta guztiz bela, baina urdinak ebai, Urdinak ebai. Gorguzari txatxita. Ezkarretako fibra guztik zaizki. Xabi Tolosa izango da, pelotan da, izardik egin aterazazun pelotaretako. Bai, igual bai. Beti, 12 garren tantorako edo gehinetan kamiseta aldatzen. Aldatzea. Bakit jo neon da hemen Alberdi, unaiek beak ebakuntza bat indu, eskutako izerdi arazo dukitzen zututako pegamentukin da, eta oain ustez, operazio ita geho, goiko losan, operazio ita geho ustez, eskutako arazoa bera bilela, eta askoz gehiago disfrutatzen. Batzuk izate behar arazo izerritako, gehiagi izerritzeko eta okerrena izatea eskuta pasatzea izunen, da
takotako pegamentuak entzera izune. Baina Unasek eman dio latza. Aiden jokotzen rebotea dudigabe. Baina utxingatik hemen Espero zen, apesitzeak eta Lozak ez dutela arazo gehienik izango finalerriterako txartela lotzeko, 7 egin bat zituzten, egin dituzte, eta hoia finalerriten dago. Beste lasaitasun duko du, baina alare irazen nahiko du. Tanta joko da, ara! Aztia. Apesitzeak ezkerrezeko pelota galde. Pelota zaleak osatzen erietako zarik importantena hori. Tanto ona joatu Beñatek, kantxa bizi-biziko hau, nahiko egin du. Zubizarretak. Indarka, txuitxu Beñateak, una Beñat. Rebote jo nahi batzuk seguru eta gainetik pasaren nahi, baina aldein dio horretara. Zubizarretaren sakea, apesitzearen nintzuna. Zubizarretak azeratu. Lozak seitaritik. Zabalera ederki, Beñat, Zubizarreta. Bi Beñat ditugu, bi horrelaria Beñat dira, baina oso ondo Beñat Zubizarretak zetanto edarrak egin. Bai, guain, hiru bat, tanto lau bat asmatu ditu Beñatek txapan gainen, hiru tanto aurretik horrik. Derrigorrez irabazi beharra daukate. Final erdiak harrapatzeko gorria. Lozak, erantzun, eta urdinak harrapatu dituzten, oztu. Boleaz Loza. Eskoinez lanak atzeratu. Boleaz Lozak eraman. Zubizarreta txokora. Ezkerrez apesetzea. Eta randak utx. Beaz puntako darra, Zortzi eta mar. Txarra izatea beaz entzako. Beaz putologi, gaula esan duke. Beaz putologi entzena nahi dut. Apesitzeak eta Loza daukate gauzarikoena beregintzat. Tanteoa. Aurrekoan 22-13 irabazitela. Eta gaur Nik uste... Galduta ere aukera asko auskate multzoko lehenengo toki askuratzeko. Irabazte maldi mauten noski baietz. Bai, behaiek kalkulokin daukiko ipur noski, baina... Bai. Finalari den daudela hori badakite bai. Amazazpi bat tanto, akaso, nahiko izango txu. Lehenengo gelditzeko. Eta guan, pelota berri bat atea hue, urdinak, makaltxegoa da. Eskoin Irlanda. Zotamano Zubizarreta. Lozak bostartu. Landak ezkerrez. Apesitzeak aukera. Zabalenak. Edarra gantza. Bederatzi eta anar. Bi aurrelariek duelen egindako bostan tanto. Bai, eta bostak zen baino zein hobiak, Alberdi galdu gabe. Bostak zein baino zein hobiak. Hore, gantzua bizi-bizirtu. Pelota esan dutena. Desente motela goala beste baino. Honekin rebote jotzen. Hora horretik jotzen daude bai, baina bestela kostako zaie. Arregoakin erabat reboten zenitza. Lozaren pelotaka da. Ezkerrez zaire Zubizarretak eraman. Apelitzeak guztu. Landa, laugarren kuadratik ezkerrez ondo atzeratu. Lozak zeitarrietik ezkerrez. Landa, gozatu, zederki, Lozak goleaz eraman. Honek alare rebote jotzen. Landak atzeratu. Boti goleaz Loza. Zubizarreta. Apesetxea pelota bila, laugarren kuadrata. Zubizarretak aukera Zabalera boztu antzeman dio. Apesetxeak goleaz, Landak txokora. Loza joan da pelota bila. Apesetxea atzelari dago. Jo, eskuin jazetu ja, babetza bere tokira. Loza, hirugarren kuadratik, ona pelotaka da Camilo. Eraman Landak. Ezker goleaz Zabalera apesetxeak. Jaso Zubizarretak. Orain Lozak Zabalera. Zubizarreta jaso. Apesetxeak irutik. Bako saietzen ari da lau pelotak. Ze partido derrari dezkintzen. Apesetxeak ezkerkada arrebotera dijoa. Boti goleaz Landak, justu eraman. Apesetxea beste aukera bat! Goiti libratu du, errebotera, Landak ezin. Azebi ezkerka jotu Beñatek, ezkerrakin. Behitik enduta, goiko losa bituatuta, baina Zabalandea. Hauan denboa gorrik. Aspaldeko partez berdik eta jolen. Bai? Dena izan ditugu, mana, bina, iruna, bosna, zeina eta baina marna. Baita pelota honekin, urdinak
atzen min gehiago itea, orduan gorrik ez du buskatzen peloteoa, eta nik uste pelota urdin jantzako aproposagoa dela. Ate hau eta pare bat anto segidan inditu eta Fernandez eta Sotil ere julen, partida ikusten ari dela. Ahi jokatuko balute bezalaxe, ahi urdinak animatzen. Bai, seguru. Naiz eta bitako bat edo gorrin launtasun gehiago euki gaur beha kontra egon bat edo. Sakea, baina eta apresetxean ez. Indar beretia lauak, bate gelare hartu du. Trago bat eta beste partidu erdien ikaera. Ja, venga, vamos egin ez doz animatzeko. Bolea zeratu Saka Zuizarra. Apresetxea. Landak atzeratu. Jaso Loza. Botera Zuizarretak egiteretik. Apresetxea gutzi. Lozaren pelotak adabana da arrimatua. Erreboteko zurutik Landak eraman. Nagoaren kazatik, Loza ondo berriro. Ezkerra irez eraman Landak. Apresetxeak utzi. Lozak irutik. Aire Zuizarreta. Lozak ezkerrez. Landak eskuinez, barruan ote. Bai. Baita leko ekite. Apresetxe den iparetakoa, kanpora. Bai. Zulo da arrazun da, arki botau. Gurpil gehiagi eman dio. Utxingatik zentzaio, Apresetxea galdu den hirugarren pelota. Partidu harra ikusten egin jaki. Bai, oso ona. Oain dikan esatia da gaur. Oso ona. Eta gainera emozioarekin, batzuk derrigorrez irabazi behar, barriak. Urdina ja finalari derako txartela lortuta. Bestek de baina zait, Fernandez Oskoa Sotila gozar egingo. Urdinak de lehenengo inaiko gula pentsatzet. Bai. Aurrenak inezkero, Lizeaga Bernaloaren gote. Eta bigarrek atitu ezkero, Rekalde ataztikearen gote. Rekalde ere edarki da bide, Bai. Atzo ez ze partida jokatu zuen. Bai. Nik Zizurkilean jokatu nun, lauterdiko txapelketako finala eta aiden inizian. Gauza txokan, Zuizarretak utzitakoaren bila, atzean jarri Landak eraman, Apresetxeak zabalean, Zuizarreta jaso, Apresetxearen bolea txokora. Jaso Landak. Gauza. Ara, Carmelo. Bikain. Landak dantzunare ona. Zabalean ederki, Apresetxea. Nola engainatu duen beste beinat. Txokoela botako ziolakoan. Eta zabalean utzi du pelota. Amaikanako berdinketakoa, hau ere ona. Bai, lehen tantoa estilokoa izan da. Atzea jogue, gero baina eta aurrea junda oso ondo. Junda aurrea eta polea txokoa jogu, eta guain berriz zabalea goxo utzi. Eta uste, pelota berdinakin jarraituko guela. Partiduko zazpigarren berdinketa. Bana, bina, iruna, bosna, zeina, hamarna, eta baina amaikana. Apresetxea sakea. Barrun, etzuen urti. amaiko indun asek. Pasako arrastu hori. Apresetxean txekoan. Bigarren kuadrutik atzeratu ezkerrez. Boleaz, ezin. Amabi eta amaika. Arki mutu bainatek, tanto. Galtzen egon 10 eta 7, eta joen, 5-bateko partzialarekin, buelta hemen 12 eta 11. Sake Apresetxearen zat. Sake gara indule, luze. Horda Apresetxea. Landak, segarun gabetik eraman. Oza. Landak ezkerrez txopera. Apresetxeak ezkerrez, errebotera. Botigoleaz Landak, ezin. Zeharki sartzen nian egerria. Ez, errebotean sartu baino zen, batere falta pelota horrek errebotean izateko. Amairu eta amaika. Ezkerrez, bainatek. Eskubi zaine, edo gehiago luzatzeu lasan. Urdinintzat partidan zehar, bigarren aldiz, bitantok alda, handerik aldi. Lehen egon dira, boste da hiruan, urdinek horretik, eta orain 13 eta 11. Ezkerrez Apresetxea zabalera, Zuizarreta jaso. Apresetxeak ezkerrez, aire zatzera. Landak, botigoleaz.
Apesetxea biterritik. Ezkerrez Zubizarreta. Apesetxeak ezkerrez. Baita. Adam moduzko diparretako bat. Apesetxeak bildu. Zubizarretak hirugarren pelota jaso. Lozak ahi, ezkerro galdu. Behartzuen gorrik, Lozak urdin galdu anuntz den bat. bigarren pelota. Zer? Behartzu dela gorrik, urdin anuntz bat. Zeia, sozioetan lau kaldea beti izatetan dira. Baita. Bakarrekoarekin daude. Mekature igual. Beti gertu botea. Mekatuta. Lanta jokoan. Landak ezkerrez. Ez eta. Botibolea. Gola. Carmelo Lozaren pelotak da. Arriosarrak aldu dure hirugarren pelota. Eta beste berdinketa bat. Karamelok doai haundi dazka, Atzelaia izan dare, boleaz eta botiboleaz eta ezkerrez eharki defenditzea. Pentsa hor lekuik gabe, eman dio botibolea da gora jontzaio. Txake atera duzu bizarretak, botiboleaz Lozak erantzun. Ezkerrez Lozak jaso. Landak, zeratu. Pipa. Erizkin du Carmelok. Urtantaren bat izan gote dugun edo. Apesetxearen pelotak da, markagailua amairuna. Landak eraman. Lozak lautik. Boleaz utx landak. Rebotea gertatu gozan pelota hori eta aurre egin du. Botibolea jo baina nahi doko luken. Bake apesetxearen zan. Malauta mairu, urdinak irazten. Ganto bat azorretik, jak finaleriterako txartela seguru dutenean eta gorriak garri-gorriz irabazignean. Ez daute irabazten finaleriterako txartela Fontan Fernandez da Sotilekat. Eta zean, beste tanto bat Carmelok egindako orengoa. Ikantoko aldea. Carmelok. Eta pelota zaleak osatzen. Dugu ez zelaxe. Eta ez ahaztu, datorren astean, bilen finalerdia euskagula, baina zeinterdietan, importanteak gogoratzea. Zeinterdietan. Aurreneko partidua neskana, neska noski. Eta gero, promesa mailakoa eta gero elitekoa, eta aste artean da asteazkenean, finalerdia. Ekeria, larun batean, abuztuako 30, goizean finalak. Noiz aste zeaten, amaiketan inaki. Amaiketan. Baina, jendea seguru bezeko 8:00 gaur jendea galdezkan nun, Murua eta Santesteban egin naiz, eta galdezkan nun, finaleako zertan etzorri asko guen behar launak, eta familikontzako... Familiko jokerrez falima kortzen zizki, lau bat ezara, hiru partidu goitako ustet, eta finaletako bat edo bi gehiago, nik uste, galdezkan dituen zenbat entrada emate zituen, da... Ez da txarrak ezkari izatea. Seinale horre bateko asmo dutela. Realidade, esan diate, ailatu ezkeo seinale hona izango hoi, baina ailatu ezkeo horrekin. Landaren pelotaka da, 15-13 urdinak, apesetxea Loza irabazten. Landa. Lozak bote txarra egin dio, zalantza izan dute apesetxea jo, Carmelori begiratu dio, azkenean Herriusar hori utzi eta honek pelotaka. Ez dio bote sanoari, Eta okerren dio, naixek ez du gozatu. Txoko alde egin du bote, eta Carmelo bai bio galditu. Da, arnaz agorrintzat, 14-15. Lozak sokea jaso. Landak. Zotamano zutz, Carmelo. Eta beste berdinketa bat. Lozak aldu den bosgarren pelota. Ados, Iñaki. Bederatzi berdinketa bada zerbait. Zake atera, ezkerrez airez erantzun apesetxeak, Zubizarretak atzean jarri. Loza, osten zen. Atzera Landak. Lozak zeitik. Ezkerrez Landa. Carmelo, apesetxearen animoekin, eta Carmelo egin zaizan. Libratu duguetik. Arrun izan da. Zubizarretak, Lozak eraman.
Osterti landa. Ezkerrez luza. Biparetaka Zubizarretak, apesetxea badoa, jaso. Zubizarretak jaso. Carmelo goleaz. Goleaz luza. Ezkerra Zubizarretak. Gauzak irutik, erdi dutxek inoz txapa gainean justu. Atzera Zubizarretak. Galtzaile da bilti dugu Arriosa. Bai, azken 6 tantotan lau bat botatu hor. Bera aldin Guztira galdu den zegarrena jolen. Azken lau tantotan bera aldin denak kotxegia eta ondo jarri ezin da. Beare bi bekaina galtzatxetu eta harrituta. Saka Zubizarretak kontoz pasa. Okerra. Opari arrainaki. Amasei eta amagoz sake alde. Sasoi honetan, tanto baten aldearekin egun, zeuk sakea eta sakea falta. Oain amaseina eta laugarren pelota. Lehen ibili buena urdinak. Eta bitxia joren saketik ez dutela tantorik egin eta falta bat. Bai. Ez dia, ikaizki sakatzen ez diala, izango nuke. Hemen egila da, Zabalen luze ondo sakatze bazu. Pelota gehiago egitzeala eta lekua begatzea errestatzeko, baina... Hala, bot etxarra egin dio, beti diot, Errioxan esaten duen bezala, frontoiak egindako tantoa. Bai. Bueno, baina, go Carmelori apuntatuko dio. Bai, pelotare bajuxegoa da. Baina hortxe gelditu zaio. Baina hor, bote santu ez dira. Bai, oso bote tente egin du ostean pelota horrek. Eta begira, urdinak horretik amazazpi eta amasei. Bai, bainat, sakiare, barru. Erantzun landak, gozak atzeratu. Etzun horrek ere horretik falta izatea. Abetetxearen gantza. Erra, bainat. Hemezortzi eta amasei. Okar espaldimenako ja lehenengo tokia dute. Bai, nik uste baiet. Bai, galuta ere, irabazten baldin mote. Lehenengo tokia, nire bezala ere, lehenengo tokia giazkura dute. Ez aldu ikutu, baina zen ikutu goz. Hala, txapa. Baina Zubizarreta ez egin duen. Partiduko lehenengo gutxa, tanto egin zeukan. Bai. Eta pelota galdu, beretzi eta amasei. Beharkin moztu du. Pinatek, sotamano batez, paretakin. Eta petitzak etzun ikutuko noski. Carmelo pelota egin dira, karri eta azkenen tantoa behantzago. Ondo mutu galare, Eta Fernandez eta Sotilla astu denua dira, baina... Oain, armaz pixkat hartuko zuen. Iru tanto horretik, iru tanto faltan. Baldin eta urdinak irabazten baldin badute, Fernandez eta Sotilla dira final erbietarako. Gorriak esan dugu, derrigorrez irabazi garra daukatela. Lozaren ezkerka da. Atzelari dago Zubizarreta, eraman. Apesetxeak txokora. Landa, biparetakoa, bigarren motean. Landak egin du tantoa. Golita. Atzelari bat entzat. Txokora joan da tanto hor egitea. Ez du santu. Beaz pintekin bipa eta traketxo bat atea zaio txapa gainen neharren zaiatuena. Ez zet ikusen ikinek hemen ondo ikusiko du errepikapenen. Igote argi ez dut bezigala izango zan eski. Bai. Neri ala ikusi egintza. Txopeko oso ondo ikusi. Sakea Zubizarretaren zat. Pelota bizia eta gogoen da. Montxo da. Gorri naukera. Lota ez di horrezen nagusi apesetxeak. Ez du Landari gozatu. apuntatzen diogon tantoa da. Eta mezortzi eta merezi. Ez du gozatu mesek bate. Eta lehen aipatu juzun Fernandez eta Sotik berriz. Zerritan astea. Bueno, este final erdi baten erabakita autoko. Apesetxea Loza, Gizela, Bernaola. Eta bin falta dira, Rekalde eta Pestigaren kontrariek ezagutzen. Zena falta. Landa, tanta jokoan da. Indat soltzeratu. Rebotera. Erreboteatuz Lozak oso ondo. Ezkerrez Landak. Ezkerrez Lozak. Motore. Eskuinez Landaren pelotak Ja. Handio, oso ondo Landak. Beste berdinketa bat. Partiduko 11. berdinketa. Botazo txarradia duk beste atzela jantzako. Ez baitak azulekoik ez airea juteko, ez paeta ainoren juteko eta erreboteatzeko erezak. Gogor dijo norketa 30 minutu ja. Zubizarretak atzeratu. Erreboteko zulotik, ondo Carmelo. Landaren pelotak abatzera.
Gora. Bolea sartu da, ez zuen botera jokatu nahi, bolea sartu da Loza, gora bota duen izan da, eta urdinak gorriak horretik barkatu. Bai. Gorriak derrigorrez irabazi behar dute finalaritan egoteko. Hori egiten baldin moduta, rekaldea pestekiaren gata. Pelota desente bizi da, eta Unasek astindu ikeu, airen. Babilki. Bizarreta, zake atera du. Ezkerra Lozak. Lau eta utzeko partzialarekin, galtzen eman dira emeretzi, eta amazi irabazten ari gira, 20 eta emeretzi. Zubizarretaren lista dira jokatzen oain, uste nahi zaio, baki reboten. Lozaren bolea zokora ona da, Zubizarreta jaso ezkerrez. Lozak zabaletik. Landak atzeratu seguru emanaz. Lozak eskuinarekin errebotea zaindu eta jo. Zokora Landak, apetetzea jaso. Gora. Landak gora. Eskuini zeritzeko ere paretik, bosterlian, eskuini eskatako pelota. Goiko koltzeira bota duena, eta beste berdinketa bat. 12 berdinketa. Agarra geneki. Handiz eta partido zua aguantatzen zuen hola, eta... Azkenengo honen arte emozio. Apetetxearen sakea. Ezkerrez Landak. Apetetxearen gantza zabalera. Ondo Zubizarreta. Lozak botera. Landak, lauteretik. Lozak eskuinez. Landaren pelotak da, errebotera doa. Carmelo oso ondo. Landak atzeratu. Kontu zobera errebotera doa eta. Ondo Carmelo ezkerrez eraman. Apazitxeak. Zubizarreta zabalete txekora, apazitxeak atzeratu. Aulkiko atzera gongo balitzerek alderik, ez? Hai. Carmelo motilero baita, ez baina atzerago jarriko balitzerek alderik, ez? Sotamanoz, Zubizarreta, ezkerrez! Apazitxea, unne, justu libratu da. Bai frontizetik eta bai goiko zabaitik. Apazitxean ezker bolea tanto. Arrizan pelota bai. Hogeita bat eta hogei. Zubizarreta nik uste aiatuko zala. Zalantzen dut, baina imaxenekatu baina ikustea. Partidu bat emeretzien galdu zuten Zubizarretak eta Landak gaur ezak ikuste egingo dute, baina momentu han emeretzikin balde mazet ikusten gaur hogei egin dituzte. Ez da nahikoa, hogeita bi behar dituzte. Merezitako txalok. Sake apezetxeak atera. Zubizarretak erantzun. Lozaren pelotaka da. Landak eraman. Lozak. Iruteretik ezkerrez atzeratu. Landa. Zabalean apezetxea. Sartu garria pelota atzera. Landaren bolea eraman. Apezetxeak aukera. Atzeratu berriko pelota. Botera Landak. Segiteritik. Ezkerrez Loza. Landaren pelotaka da. Errebotera. Lozak eraman. Zubizarretak moztu. Loza jaso laugarren kuadrotik. Landa. Loza, zetratu hartzenari lau pelotariak. Iruteretik Landak. Bolea apezetxea. Zubizarretak moztu. Apezetxeak ezkerrez jaso atzeratu pelota. Baldolekuik. Kusteko pelota, eraman Landak, txokoan moztu apezetxeak. Jaso Zubizarretak, apezetxearen bolea. Jaso Landak. Hau da tanto hau. Loza. Ezkerra irez, eraman Landak, apezetxeak aukera, txokan moztu, jaso Zubizarretak. Lozak eraman, hau da tantoa joven, hau da tantoa. Errebotera ez bolea sartu da Loza. Zubizarretak ekiparetako bukatu da partidua. Galdu egin Zubizarretak, arriskatu du, pena, galdu duten bezala gotzea, eta orain ja, final erdietarako txartela, Fernandez eta Sotilentzat. Final erdi bat, Rekalde apestegia Fernandez Sotil, beste Albiztiaga Bernaola apestegia goza. Ia zelan esaten izuna. Ez dakidan, torneoko partidu behar da, baina oso nahi izan dela bai. Oso nahi bai. Igual torneoko gana izan zen baina arte eta inorrei errespetu falkotu gabe, baina lau pilotarik baina hundin ibilia. Asko eman die, bukatu indue, defenditu indue, fallatu, bueno, normala, arritmo honetan fallatzea, baina oso ondo ikusitu lau pilotari, da lau aiz horionak.
41 minutuko partidua, zenbakirikonak Beñat Abezetxeak erakutsi dizkigu, egindako 11 tanto, 3 pelota galdu ditu, erasoan. Beste aurrelariak Zubizarretak egindako 5, 2 galdu ditu, azkena orantxe. Atzelarietan Landak egindako 5, galdutako 5, eta Carmelo Lozak egindako 3, galdutako 7. Agian Beñat Abezetxea laukoteko onena, Lozare ondo, baino Landak gehiago izan da bera baino batzean. Partido polita utzi digutela, Julen 41 minutu iraupena eta pelota zalea ikusten dugu irrifartxo ateatzen dela. Bai, denak zoriontzan nahi dira lau pilotariri eta bai, oso ondo, lauak pozik egoteko mun daude. Landa eta Zubizarreta pena garragin egongoia, hortxe eukigue, baina, bueno, batek gira zigarrakata, bat ogatua. Bueno, hemen, eskertzoka da, begira. Ondoan dakadan gizuen hau, bere garaian oso atleta izan zen hau, Fitero. 91 urte dauzka. Bai, oso pelota zalea eta partidu bakoitzerako beti karamelarekin etortzen zaita. Frantziatik ekarriteko karameloak eta, bueno, frantzuzi itzik marko dugu, eskerrik asko Fitero. Eskertzeko da, bai. Bueno, Julen, eskerrik asko, Alberdi, datorren astean ere azalduko aiz, ezta? Kompromisorik ez palin daukak, beste partidu ere ez palin daukak, azalduko aiz. Nola esatek? Beste kompromisorik ez palin daukak, azalduko aiz, hemen, partidu batera. Bai, urrengo asteen etortzeko naiz berri, zukin. Ze ondo. Aste azken ez ustet, así que... Gaur bezala xek ustu harituko naukirekin. Nire bai. Eskerrik asko Julen, banoa protagonisten bila. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Hitz hau ikustean sentitzen duzuna, segundo batean aldatzen da beste honekin. Munduan 1.100 milioi pertsonek ikusmena galdua dute, eta horietako 90% prebenitu edo sendatu daiteke. Baina gizarte zaurgarrienek oso gaitz dute begietako tratamendutara iristeko. Munduko begiak fundazioan kalitatezko arreta oftalmologikoa mundu guztira datzeko lanean ari gara. Hainbat pertsona itxu gera ez daitezen trata ezinagatik. Inor ez dugu atzean utzi behar. Horregatik, gure proiektuak eskualde baztertu eta laguntza gabei luzatzen diegu. Errefuxiatu eta desplazatuen kanpalekuetako biztanleei. Osasun egitura inklusiboak eta jasangarriak sortuz eta sendotuz. Bertako profesionalak hezi eta berrikuntzei bide emanez. Prebentzioa eta antzeman goiztiarra sustatuz. Arreta, tratamenduak, zein kirurgiak eskainiz. Garapen jasangarrirako helburuekin lerrokatuta ekiten diogu. Osasun eskubideak bermatzeko ahaleginekin batera pobreziaren aurka ari gara. Hezkuntza eta genero ekitatea defendatzen dugu. Planetaren etorkizunerako neurri jasangarriak sustatzen ditugu. Eta elkartasun sareak josten ditugu berdintasuna zein lan baldintza duinen alde. Munduko begiak 1 milioi pertsona baino gehiagori eman dio arreta jada. Eta askoz gehiagori luzatuko diegu. Ikusmena suspertuz, beraien autonomia berreskuratuko duten milaka pertsonei. Ikasteko, lanerako, beraien bizitza eraldatzeko. Gogoan izan, itxutasun saiez. Gustora partidarekin. Bai. Partidu bagenik ingorra izango zela, Landa momentu honetan oso ongi don zageroa da. Eta Beñat Zubizarreta dena dakio aurrentzea bila den, eta Landak ematen badio, eta Beñate pilotarra batzen bado, oso partidu gorra inoen, eta alaxo izan du da, ez? Asko sufritu du, bino azkenen sufritze horrek bere frutua eman do. Antigo jokatu duzuen, ia partidurik gogorrena. Bai, ia o... Ia gabe. Ia gabe. Ia pelota bakarrik galdu dituzu eta 3 erasoan. Bai, erason haitu nitzana behartua izan du da, ze Unasek kriston eman dio, eta 3 horiek faiatu joanak, pues bueno, faiatu jut, minio alere permititzeko faio ziala nik uste dut.
Bino, bueno, ongi. Intako tanto gesti izemat izan dut joan, bino gustora gelditu naiz. 11. Tanto intako. Saketik bakarra, ez? Horrek harritu no? Sakatu gaur gutxi indut, ez dikit bukaeran enin ongi soltatzen, eta altura gutxi ematen eta orduan pilota landarire oso aurren uzten eta enun behartzen, orduan aixe eramaten zian eta sakatzen naiz oso gustora ibili. Bino, bueno, partidu bat ere du eta hori zen importantea eta... Final erdietara rodaje honarekin, 3 partidutik 3 irabazita. Bai, azkenen prebia jokatzen alde ona, ez? Partidu bat gehiago, eta ongi torri zio, ez? Hasieratik oso entxufatu gasiga eta partiduz partidu entxufatu zeitu du eta aberrola seitzen du. Ez dituzu kontrari esamurrak, Lizeaga eta Bernaola final erdietan. Bai, atzo ikusi nun, eta atzo ez zuten beran euniko beneuki, nioal ere ikusten zen. Naiz eta beran euna ez euki hor seitzen zutela, oso peleoiak diabiek, eta semifinalen guk eunen jokatu beharko du partidu hori ate behar badu. Hortu pesotako pelota jaleak eta zer bat zela. Eta tortzeko horrema final erdietara. Bai, egongo gata, eskerrik asko. Iri. Vale. Carmelo, adarra zortzera. Carmelo Loza, azaran debut egingo duen pelotaria. Bueno, Carmelo, enhorabuena. Muchas gracias. Partido muy difícil, sobre todo llegar al 22. Primero tenéis un objetivo que era conseguir la semifinal, ya lo habéis hecho llegando a 7, pero ha costado mucho el triunfo. Sí, la verdad que también nosotros hemos salido un poco presionados porque teníamos que hacer 7 tantos, pero bueno, hemos sacado bien el partido al final y la verdad que se nos ha complicado bastante. Yo al principio mejor, pero ha habido un momento que he fallado unas 4 porque no me he colocado bien y he perdido confianza, pero bueno, luego me he sabido sujetar con Beñat porque ha estado Beñat muy acertado, la verdad, y me ha ayudado bastante. Así que nada, hemos podido completar el 22 y muy contentos con pasar primeros. Si has fallado, es que se de pelotas al final, pero vaya defensa que te ha tocado trabajar desde el rebote hoy. Sí, la verdad que rebotear nunca he reboteado, pero bueno, hoy me ha salido bastante bien, me he puesto ahí atrás bien a la pelota porque Landa le ha dado mucho y bueno, yo creo que también ha contado mucho la defensa que he tenido. Decía Beñat que os ha venido bien el partido de la previa, de rodaje, 3 partidos, 3 triunfos, estáis en semifinales. Sí, la verdad que empezar con un partido de más también a nosotros nos conviene porque al final estás más rodado en este frontón y eso para salir a un partido es importante estar rodado en el frontón porque si no cambias de frontón y es bastante difícil a los demás. Espera Liceaga Bernaola. Sí, la verdad que en la semifinal tenemos una semifinal muy dura donde los dos, tanto adelante imprime mucha velocidad y ataca mucho y atrás, sobre todo Bernaola defiende mucho y también le da, pero bueno, nosotros intentaremos hacer el mismo juego que estos últimos días y a ver si podemos sacarles esa semifinal. El que estará agradecido será Fernández, que gracias a vuestro triunfo se han clasificado en Isotil para semifinales. Sí, la verdad que imagino que estarán contentos con al ganar nosotros, porque al final los hemos clasificado a ellos. Y bueno, yo creo que ahora ya se habrán quedado tranquilos desde casa. Gracias y enhorabuena. Muchas gracias a ti. Beñat. Eta azken protagonista. Berak bestiñar baina pena gehiago ekiko du Beñatzu Bizarreta, ze pena, ezta? Bai, pena, gaur irazteatu bat izan, eta, bi tanto bat igatu behar, eta, penakin, penondik. Hori, sekulako partida jokatu gainera? Bai, nik uste lauok partidu honen deula, partidu politia ikusteko, gaina emoziokin, guk 22 tanto nahi nitunin, pena horrekin jungo gaitxa, baina, partidu jokatu beran, nik uste pozik gauteko gala, eta horrekin jungo. Ondo jokatu duzu, Landak ere partidu bikaina jokatu, akaso apezitxe izan da gaur, ritmo eta diferentziak egin markatu duena. Bai, Beñat eta Carmelo zemotatako bikotea dien, biik nik uste punta-puntako diela, bakoitze bere postun. Eta, bagenekun partidu borobile marko genula, hau irabazteko. Eta erdi borobile ingo genula esango genuke, bitanto bat igatu galako. Guztua, bai. Zapeketan bat, pena horixe, bat 19 galdu duzuela beste hogeian. Bai, hori da, bi partidu hortxe gatu geha, 19 eta hogeien, da, urrengotan xeauko geha, detaile txiki horiek gure aldea juten lortzen eta ala beharko. Zabiltz orain, Beñat, beste torneotan zabiltz? Zumaian galdun genuen,
Gero lezokoa hasten da baita ere bain, irai alden ustez. Eta bueno, gero festatako partidu jokatzen, bai, guztua gabiltz. Ba, gozatu egin, eskerrik asko eta animo. Bai, eskerrik asko. Ba, gure aldetik, besterik ez, hementxe bokatzen dugu gaurko emana. Badakizu eta datorren aste artean finalerdia ditugula, ja emakumezkoak neskak hasten direla, eta hori dela eta finalerdiak arratsaldeko 6:30, beraz, 6:20, 6:22 aldera izango dituzue. Eskerrik asko, zuen arretagatik, arratsaldeon. Hau gordezazu urrengo baterako. Zuen gauzekin gorde urrengo baterako. Eskerrik asko. Josuna.